Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, jeiki, oi hortatik, zer modu zajea, zer modu zuen timpanoak, zer modu zuen orpegiak, bisaiak, makillajeak enduta, peluka gordeta, gura gaua atzokoa, denbora luze batean gogoratzekoa, eta horako kontuak. Baxuago hitz egin mesedez, Inigo. Mozkorrak esnatuko dituzu. Amarrak eta piko dira. Estudiora etorri naizenean oraindik jendeak kalean zegoen, etxea aurkitu ezinik. Printzesa bat, Aita Santua, Alex Txikon, eta Ture detektibea ikusi ditut... Txikon ikusi dut nik ere. Bueltaka, mozorro erdia galduta, ikusi duzu Txikon, bota bat gabe, bota bat galduta. Eta 8.000 galduta. Hori ba. Hori zen disfrazaren muina. Atzuten ikusi? Nik ikusi dut, gaur goizen, ja pasata. Gosari bila hori bai, iruditu zait gosari bila. Kampamento base bila. Bueno, beraz, baieztatu dezakegu ez, aurtengo inauterietako mozorro arrakastatxuena, zombierena izan dela. Zalantzari gabe. Atzoko egun handia izan zen Tolosan bai, Zaldunita eguna. Goizeko 8etan Dianarekin eman zioten hasiera festari musika bandaren doinuekin. Eta 10:00 aurrera txarangak bueltaka ibili ziren, oraindik lo zeudenak esnatzeko. 10:00 eta oraindik lo, horiek ez ziren benetako inauterizaleak. Batzuk Dianan zeuden bitartean beste asko karrozak presatzen ari baitziren, azken asteetako lana erakusteko ordua zen. Eta antxe ikusi genituen, Gabonetako loteria banatzen duten San Ildefontxoko ikasleak, etxegabetutako moja gaixuak, ama santua aukeratzeko hauteskundeak. Oain, konturatzen nahi naiz, kutsu erlijioso handia hartu zuela festa paganoak atzo, Esango nuke, txatean zaudetenok relajatu pixka bat, Pero ahora creo, porque un milagro como tú ha tenido que bajar del cielo. Yo era ateo, pero ahora creo, porque un milagro como tú ha tenido que... Zerresa dene, horre bagoitzak bere osotasunetik hemen eskaxa margabiltzanokin sartzea, bai. Oso ateo, baina inauterien bueltan fededun bihurtzen dira asko, Azken asteetan sekula baino gehiago errazatu omen dute Tolosarrek astebururako eguraldi ona eskatzeko. Hori da hori, lukurreria. Ostegunean eman zioten hasiera inauteriei eta eguzkia lagun izan zuten, eta klaro, hori bera nahi, aste guztirako. Ziur naiz, azken astean Gipuzkoan gehien erabili den webgunea Euskalmet izan dela. Baina eguzkizpi, haizeotz edo euri zaparra da, musika badago, bosta xola. Eta horixe egin zuten atzo, dantzatu eta kantatu. Txarangak, barrumba elektrotxaranga, gora bihotzek ikuskizuna, dantzaldia eta kontzertu asko. Berde Prato, Laket, Trikoma, Etxepe, DJ EO eta Gozategi. Bai, ibili. Gozategi, que lo que... Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Yo tengo de gundo, brazo azul, gesalen parandau, aseremos kortu, gurekin benduzu. Aurre ikusita bezala, Barbie asko ikusi genituen, Greta Gerwinek udaran estrenatutako pelikuranen arrakasta ikusita. Asko mozorratu ziren atzo panpina iloriaz. Eta mota guztietako ikusi genituen, Barbie astronauta, Barbie abeslaria, Barbie albaitaria. Bai, Barbie asko, baina denak triste. Gaurko egunez, duela 20 urte, Barbie eta Ken dibortziatu egin zirelako. Bai, entzuten duzuen bezala, 2004ko otsailaren 12an, Mattel jostailu etxeak iragarri zuen 53 urte elkarrekin egon ondoren, harremana amaitu egin zutela. Nik uste nuen Mattel bitekin horrean Mattel idatzi bartzela, baina irakorri bartzela. Ez kasu honetan ez. Eta egun horretan bertan, 2004ko otsailaren 12an, Kalifornian, sexu bereko pertsonen arteko ezkontzak baimendu zituzten. Eta badakizue, beti egon dira zurrumurruak. Ui. Diamonds under my eyes, turn the rhythm of
Julen, zugustuzu goiuri etxetik pasa dela? Ez dakit. Akaso arropa zaldatzera edo txilaba hartzera edo... Txilaba horrek eguna daramatza bueltaka. Bai, Hori hemen zeukan, txikonekin gozaldute igual etorri da. Edo txikonekin atxiko hori egin da, edo Euskal Ozatzen ibilen. Matel, bai. Hainbat Wednesday Addams edo Miércoles Addams ikusi ditut nik. Netflixen Addams familiako alabari buruzko telesaia estrenatu zuten 2022an eta horrek pertsonaia berpizteare eragin du. Mozorro erraza da. Soineko beltza, ilea txirikordatuta eta haserre aurpegia. Hori batzuk urte guztian daramagu. Begira, gaurko egunez jaio zen Wednesday edo Miércoles Addams ospetsuena, Christina Ricci. 1980an jaio zen Estatu Batuar aktorea. Addams familiako pelikuletan, Casper pelikulan, edo Sleepy Hollow agertzagatik ezaguna. Eta gaur festa eguna da berriro, astelenita. Gaur aisialdi taldeen eguna da. Ume mordoa ikusiko dugu dantzan. Eta guk aisialdi taldetako begiraleak elkarrizketatuko ditugu, azken hilabete hauek nolakoak izan diran jakiteko. Beste herrialde askotan ere egun garrantzitsua da, Bolivian La Diablada dantzatuko dute gaur, ongia gaiendu dela, irudikatzen duen dantza esaterako. Mexikon bestetik, Veracruzen La Quema del Mal Humor egingo dute gaur. 1904 urtean sortu zen, adituen arabera. Martiniano Carvajal doktoreak 1904an Mazatlan hiriko atxekabeak desagerrarazteko irudi bat erretzea proposatu omen zuen. Ordutik, tradizioa indartu eginda. Él no esperaba su venganza y se quemó, se quemó, se quemó, Babsu Bari Bari se quemó, Babsu Bari Bari se quemó, se quemó, Babsu Bari Bari se quemó. Gaur egun handia bada, gonbidatu handiak ekarri beharko ditugu. Josune Belez de Mendizabal dator gurera, inauteri giroan, azer kontatzen digun, inauteri zalea ote da. Lady Josune, Lady Araba, Lady Abizen Luze. Zalantzarik ez, Mari Saltxera hutsa da eta. Hori bai, ez dakit zer nahiagoko duen, aurpegi estalita eraman ala ez. Egun handia da, eta dena prest dute Tolosako aisialdi taldek. Uste dut horrelako doinuak entzungo ditugula. Jentiek eta kirikino aisialdi taldeetako kideak elkarrizketatuko ditugu, jakiteko azken hilabeteetan zertan ibili diren. Duela zenbat hasi ziren koreografiak prestatzen, nola erabakitzen duten talde mozorroa, nola kudeatzen diren hainbeste ume, eta ea zein diren bihurriagoak, nerabeak ala gurasoak. Hori asko jakitea da, eta astelena denez, ohiturak ez galtzeko, telesail eta pelikulen gomendioak egingo dizkizuegu, ze bai, inauteriak dira guretzat, eta Tolosa zentrismoaren eguna ere bada gaur guretzat, baina batzoi inauteriak bost, eta tira, denuntzako egin nahi dugu bigarren kafe goxoa. Bai, baina izu entzat, ze ni txarangen atzetik salto egitera, no? Ez zara bakarra izango. Aizue botxaiak amabi ditu gaur eta astelena da, ongi etorri guztioi astelenita eguneko inauteri egun zoragarri ontara. Naiz irratian zarete bigarren kafean. Zuekin jaun Andreok Tolosako inauterietan inor baino tolosarrago ibili den txintxarria, hori ere aitortu beharra daukagu. Julen Goiketxe horbe oso, egunon? Egunon bai. Gaur nekin batea lana baukek irratsaia bukatuta inauteritan. Bai, bortxe zarata pixkateo. Ez egiatu hainiken bomboa, kaja, txapak, etxe jo bardekin. Nik ez.
inauteritan lan asko izan ditu, eta izaten ari da Goiuri Ezeizarandia Anderea, baina tira, etxetik pasata, ala pasa gabe, txikonekin gozalduta, ala gozaldu gabe. Egunon. Egunon. Eta izketan ari zaizuena Inigo Asensio Elurbide gaur astelenita eguna du bigarren kafeak, goizak 10 eta laurden pasatxo dagoeneko, otsaiak 12 eta gu hemen 3 zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko asmoz, ajeak ezpagaitu akatzen behintzat. Tira, estarria nekatuta, baina bihotza ondo asetuta eta baita harima ere inauterik iruan. Itzazuela gaizki pentsatu, Men, zera. Dena gozaltzen hilo egina ez dela. Julen Goikoetxe Orbegozo, zein da zure maite duta? Ba, maite dut ez batekin nator, ez da ajeak eragindako, lasai, Inauterietan ere. Bai. Esango nuke. Bai. Eta salduko dizu zergatik. Ados. Zuek ibili altzarete egun hauetakoren batean, horrela, ia 20 laguneko kuadrilla batean botearekin? Botearekin ez, baino kuadrilla hundietan bai. Eta kuadriakin boteka eta saltoka txarangatzitik ere bai. Geajeaka. Pues ez naduta, Ajea ulertu dut nikor. Ez, geajeaka izena du. Bai, baina ajea latza, bai. Geajeaka. Bueno, kontua da, gu, atzoko egunez, igande, inauterieteko igandean, kuadrillan ateratzen gara, eta bateko eta besteko kuadrillakoak, kuadrillakoen bikoteak, eta kuadrillako batzuen umeak eta bat eta beste, kuadrilla handia, talde handia elkartzen gara. Esan dudana, helduak umeak aparte utzita, 20 bat inguru izango gara, eta, elkartzen gara, urtean zehar, ez dut esango astebururo, baina, parranda batzuk egiten ditugunak, urtean zehar kasik ikusi ere egite ez dugun jendea, parrandara urteak ateragabetara maten jendea, eta horrelako eta, horixe ez, denego elkartu, eta, botea jarriko dugu, eta jartzen dugu, eta bat hasten da, horrelako, testu ingura jarriko dugu, igande guardian Tolosan, sekulako jendetzea biltzen da. Bai. Eta trago bat hartzeko, lanak izaten dira askotan. Zailtasunak, bai. Taberna batera joan, eta jende asko dagoen leku batean, horixe, 20 launentzako trago eskatzea ere ez da munduko gauzarik errazena, eta, hori, joaten zara, eta nik zurito bat gaseosarekin, eta nik ardo txuria alakoa, eta nik bestea, eta normalan izaten da gaineraz, urtean zer gutxi. Adie, hau ere ona izaten da. Ez palin badute lamburskorik, orduan zurito zero. Baina, balin badago, txuria, xardonea, hau konkretuki, igual orduan hori. Baina bestela, bestela ez zerrez. Horrela ezin da. Eta aldela kristalezko kopan. Eta bazpaz eskatzera, bai. Nik askotan gezurra esaten dut. Ez zegoela edo. Ez zegoen. Noski. Baina, askotan, pertsona horiek jarriko nituzke botearekin horrelako egun batean, eta gero bazkal orde iristen da, eta bokadelo batzu jan behar badira, bokadaloak ere horixe, dagoenetik tiratzen duzu, eta horrela. Eta hondik izaten dira aurpegi nahiko arraroak aguantatu beharra, nik hau nahi nuen, eta nik petxua bibar gorriekin beharren berdeekin nahi nuen. Belarrondoko gutxi. Bai, hori da, gero gainaz aurpegi txarra jartzen duzu, eta zuzara, zakarra, eta horixe, hori da, nire maite duteza, akaso erruaren iria bada, urrengo urteko igande guerde iritsiko eta bote hartuko dudalako. Ez, kitame la kulpa, bestiak esaten bezala, errua besteena. Eta gero hori bai, gero ja alde egiten dutenean eta ja kumeak eta alde egiten dutenean geratzen garenok egiten dugu. Toma! Zanasitakoan dantzan hasi. Ui, ez berria. Naiz ta gorriak ikusi ez gara gorritzen txantxo azpia. Goiuri Ezeizarandia zein azure maite duta. Barkatu, motibatu ginaiz. Oraintxe bertan gogoratu dut gauza anekdota bitxi bat. Eta aipatu egin behar dut. Zer ikusia dauka COVID-arekin, itxialdiarekin, eta urte hartako inauteriekin.
2020an, iritsi zen COVID-a, 2020ko martxoan, otsaiaren hueltan izaten dira inauteriak, eta beraz, 2020ko inauteriak lasai asko ospatu genituen. Bai. Txantxa ugari, Txinan zebilen virusarekin, eta, bueno, gero hainbeste txantxa ez genituen egin, baino urte hartako inauterietan bai. Eta urte hartan, nire kuadriakoak atera ginean hemen egiten da 14 orduak izeneko kirol froga bat. Eta atera ginean 14 orduak beharrean 14 arduak. Eta zen kirolari moixkorrak. 14 orduak urte olimpikoarekin egiten dira, baina urte hartan ez ziran egin zen maiatzen egiten dira. Inauteriak bai, baina 14 orduak ez. Hori da. Eta orduan gu 14 orduak beharrean eta menditontorrak beharrean herriko tabernak eta horrela. Eta orduan erosi nuen urte hartarako mendiko arropa edo, arropa erosoa. Maila batzuk, gainera 2 egunetan atera nintzen, orduan ezpada ere hainbat maila, aprobetxatu nuen junitzela kiroleko denda batera, erosteko gehiago, ezpada ere, jertxe erosoak eta horrelakoak, berez mozorrorako. Eta erosi nituen, eta handik aste batzuetara, 10 egunera itxialdia. Eta orduan, egun asko etxean sartuta, etxetik atera gabe, inork ikusten ez zaituela eta eroso egon beharrean. Eta orduan, gertatu zitzaidan, bainauteria haietarako erositako arropa, kriston baliagarri egin zitzaidala itxialdirako. Ze itxialdian denok edo pijaman, edo leginsekin, edo horrela ibili ginen, banik eskerrak inauteria haietan erosi nuela kiroleko arropa, eta itxialdian eduki nuela hori. Eta orduan beti gogoratzen dut, bida, inauteriak egin dira, eta gainera, ze garrantzitsuak izan diren nire prozesu hontarako. Nire maite duta da, inauteria aurreko estres horri, ze egia esan, azkeneko 2 aste hauetan, batez ere 2 aste hauetan, inauteriak hain goiz etorri dira askoz gehiagorako ez duela eman, estresak ere hain luze ezin izan du izan, eta, ibili naiz, tumbau kubanoa buruan sartzen, kontrabajoarekin egurra sartzen, bajo elektrikoarekin, letrak ikasten, koroak egiteko, saxoa jotzen, gaur aterako gara txarangarekin, berandu gabiltza, baina tira. Amaiketako txikia egin dugu, dena esan behar bada, hori egin dugu, baina oraintxe izaten da, lehenengo piezak jotzeko ordua, eta pixka berandu hori txiko gara. Baina, estresa sortzen dute inauteriek, kriston estresa, baina atzoko eguna, gure super, ez da egite, bide topical resortaren giro horretan, zoragarri izan zen, eta egia da, behatzak xisko egin da dauzkadala, kontrabajoarekin babak eta babako eltzeare badaukadala eskutan. Lanak, kontrabajoarekin. Baina, egun zoragarri izan zela, eta azkenean, estres hori guztia, eta juten dala pilatzen, baina gero egia esan, merezi duela, estresare sortu du, saxoarekin, Espainia nola kaio pixkat egiteak, eta piezak gogoratzeak, urtetik urte saxoa jotzen ez dugunok, hor txibiltzen gara ez, gero korrik eta persaka gauzak egin nahian, baina gaur ere egun ederra izango da, eta hor txibiliko gara, betiko giroan, Julen, hola pixat eskutuan tragotxo batzuk hartzen, eta dena ez dugu kontatuko. Ez? Hasin ez kontatzera nahin bat gauza, baina dena ez dugu kontatuko. Batek ikustu emadu txaranga handi bat paiazuz jantzitakoekin, etorrit, tragotxo bat eskertuko diogu. Hori da. Antxe ibiliko da Julen perkusuarekin, da ni saxoarekin, errez ikusiko dituze, 2 paiazo jator. Argazkia hemen daukazu, erakutsi izakizu referentzia bezala. Daukat. Mentxe aurran dago? Erakusteko nola egongo zaren? Hoxe izango da, hoxe izango ez, hau da, dagoeneko goizen jarri du momentu batean dena, eta hoxe, txuronekin. Ze guapo, hemen, paiazo saxofonista. Bueno, kategorikoa. Eta tartean, joko ditugu, hau bezalako pieza ederrak.
Josune Belez de Mendizabal, Fernandez de Garaialde anderea, egunon astelenita on iriki mikrofono hori, altza burua ostuna etortzen bare, zuke aje alduzu, zuke ere astelen alduzu. A ber, zuek entzut da, bai, baina zelako giro apartaukazue astelen goiza izateko. Aizue, ni motelago nator pixkat, baina... Bai, normal. Gu abiltza oraindik atzoko gauaren giroa gorputzetik endu gabe. Hori somatu dut, bai. Hori bai, gero ni mi salsera. Ze esan duzu, Mari salsera. Bai. Bueno, bai, saltxeroa banaiz, baina begira, igual harrituko zaitue, baina niri inauteriak... Acabáramos. Ze esan dut. Acabáramos. Jostune, etira bueltatu. Kontrapunto behar du. Bueno, a ber, mozorrotzea, bai, asko gustatzen zait, baina nik beti erlazionatu izan dut, karo, Siberia Gasteizen, otsaila baten, nire gustatzen zaidan, eta atera izan naiz, asko. Baina, beti oztuta. Esaten, a ber, mozorraren gainetik txamarra. Bai. Ez ni naiz, por si acaso. Eta, karo, hori oso deserosoa da tabernetan. Ez zaitu askatasun osoz jolasten usten, ez? Eta orduan, beti izan dut hor konflikto hori nola baita esateko. Baina bai, mozorrotu naiz. Inauterietako bingo bat egingo bagenu, joateko tatxatzen, gertakariak tatxatzen, bingo horretan agertuko litzateke, egunean, norbaitek esatea. Jo, inauteriak zergatik ez dira udaran egiten. Bai. Hori beti urtero, badago norbait. Hor izan zen, ez? Pandemiak urtean izan zen. Hor, zabaldu zela mezu bat. Mugimendutxo bat egon zen. Proposamena egon zen. Inauteriak udara giroan egiteko, ez? Baina pandemian dana atzeatu zen, ez? Dena esan zuten, egin ez genuen hori dana, beste egutegi berri bat, ez? Pandemia osteko inauteriak, alegia, 2022 bikoak, 2022 batean inauteririk etzen egon. Hori da. 2021ko udara inguru hortan errekuperatuko genituen egin ez ziren horiek. 2022ko inauteriak, duela 2 urtekoak, 2 astelenago baiezatu ziren. Hori da. Aurten Korriketa presaka. Aurten estresa, baina duela 2 urte, nik gogoan dut, nola Tolosan berri hori edatu zen momentu hartan, WhatsApp taldeak, deiak, jendea erotuta, loteria tokatu balitz bezala. Eta ze gertatu zen orduan ere, zer esan zuen jendeak? Ze, klaro, hemen, albiste hori jaso zuen lehenengo pertsona, ez dakigu nola, baina albiste hori zabaldu zuen lehenengo pertsona izan zen adildua Inigo _ Asensio. Bai. Instagrameko histori bat jarri zuen, aurten badaude inauteriak, eta orduan jendea enteratu gintzen, eta jendeak esaten zuen kalean. Baina egia da, bai, tuzi, Asensio jarri balin badu Instagramen. Fidagarritasuna dauka, kazetari serioa da. Egia izango da, eta horrela. Hora izan zen, nintzen izango goratzen hontaz? Bandoa nintzen? Bandoa zu izan zinen. Ostras. Bai. Ze ona. Bai. Olako berriak ematea bai gauza ona. Bai, kontrako mate baino beha. Batzutan ondo txarrak ere ematen ditugu, eta urte hartan hori oso gainean izan zen, beraz, aurrek urtean nola udaberri edo udara giroan egitea, ezinezkoa zen, baina bai, horrelakoak aipatzen dira. A ber, gero badago jendea eskiatzea joateko gogoa izaten duen inauterietan, eta tira, hori ere errespetatzen dugu. Bueno, ez dugu errespetatzen, baina ondo. Bukatut horrengo astean esaten dute. Ni horrengo urtean eskiatzera, no? Nei. Sekul ez dira joaten. Bueno, Josune, igual, zein da zure maite duta. Bueno, maite dut ez da inauteriak, akaso? Bai, a ber, ez, kontua da, klaro, gehatu nahi zela hemen pixkat, ez, en plan de, inauteriak, ez, baina kontatuko izuet, askotan atea naizela, aurten ez zaitokatzen, ze lanean ibiliko gara, egoitza artistikoa daukagu, bakizue, horre prozesuan sartzen garela lanean, eta erabaki dugu bai ala bai asteburuan bertan geratuko garela, bestelan ateatzen baldin bagara, izango gara osaetan, horre garaionen maite dugun etxe sorgindu horretan, eta han izango gara, iaia astebetez, eta esan dugu, asteburuan bueltatuko gara? Bai, bueltatzen baldin bagara dezentratuko gara, eta daukagu estrenaldia martxoaren 10ean, beraz, superformal. Ni etorreko nintzateke irira, bueltaska bat ematera, baina bobe konpainiakook erabaki dugu ezetz, kuorun eta bertan geratuko gara. Baina, esango dute gure entzuleek, ai ama, eske sosa, saltxera ez, marisosa, ez, izorratzen opilo bat, sosa esaten bai azue, ez, izan daiteke gauza asko, baina sosa ez. Behitu zelako mozorrak bueltatu zaizkida, etorri zaizkian eri burura. A ber. Hau gaztetan, Bai. Bai, venga, beti gabiltza adinarekin gora eta bera, baina Simon eta Garfunkel? Ui, baina abesten?
Edo etzen duten abesten. Bai, abestu egiten zenuten. Bai, abesten genuen, eta begira, kexaka ibili naiz txamarrarekin gora eta bera, otsailan ez dala moduriko lan gozatzeko tabernetan txamarra eskuan izan da, eta urte horretan, urteak pasa dira, eske bi eta ginen, aloloko, bi, bata Simon eta bestea Garfunkel. Bai, esan behar nun, Josune, Simon and Garfunkel 17 ateratzeko komplikatua dala. Izatekotan emezortzi, bikoteka, 17 ez. Hore, bikoteka hori, baina ez gurea zen genuino, eta jendea galdetzen zigun, klaro, ez dakizan bat urte genituen, 18, 20, eta zertaz zoazte, klaro, hauek ja nahiko zaharkitua bezala gatuta ziren, eta neatean nintzen, zen altua Garfunkel. Holan, peluka batekin, hilek iskurra, oso setentero zen, Eta beitu bai. Altua Garfunkel, bai. Hemen. Karo, nire laguna, bajuagoa zen, perfecto gindoa zen, hori egia da. Oso ondo pasatu izan dut nik beti inauterietan, prestaketetan. Aldez aurretik. Etxean ez dakiz zer. Gero ateatzen nintzen eta ere bai oso ondo, baina, etxean eta prebi hori ere oso nazen. Total. Goizeko 6etan etxera bueltatzeko, Simon and Garfunkel oso aproposak, ez? Hello, darkness, my old friend. Goizeko 6etan, kalea gutxe. Bueltan nintzen, baina atean nuen gitarra hortxe gatu zen nun bai. Gitarra batekin atean nintzen. Bakit nik gitarra jotzen? Ez. Baina, hori, ni atean nintzen horrekin, zeia zen pertsonaje. Ni beti atea izan naizenean, eta hori aurretikan, karo, 18 urterekin nik antzerkirik enuen egiten, enuen asmorik ez da ere, horretan ibiltzeko, baina bai, ateatzen nintzen oso motibauta, oso erabat. Beste behin atea ginen, lagun bera eta biok, nekazari eta txerriz. Ai. Nortzen txerria, ikusitzaidan. Txandala rosa eder batekin. Nola egin zeruten, zozketa egin zeruten erabakitzeko zeintzen nekazaria eta zeintzen txerria? Zozketa, nire lagunak ni baino gehiago agintzen zuen. Ni Josune, hau eta ni bale, venga, ala. Eta hori, holako. Beti izan da holan, Josune, zure lagunak zu baino gehiago agintzen zuen, Josune, zu badokazu desente agintzearen itxura, ez? Ez dakit, Itxura, Iñigo, itxura. Ere, erretzaile itxura. Antza, jendeak esate dit, ez duzu erretzen ja, eta nik esan dut, ez du sekulan, erre. Erretzaile itxura. Hori, eta agintari, baina keba, ez bata ez bestea. Eta zein da, erretzaile aurpegia? Ez dakit, baina niri begiratzen naute, eta eske gaina esaten diate, utzi diozu erretzeari. Nik esaten dut. Baina ez dakit, izango da, ez dakit, hori kuriosoa da, batzutan itxurak zer... Aprobetxatu ezakizu. Zuk aprobetxatu eta zuk esan, norbaitek esaten dizunen, zer, erretzari utzi dizu eta zuk esan, bai, gaur urtebete, ezakizu ze ondo, eske merezi ditut, ezagit, 5 Coca-Cola, 3 pintxo, eta orduan beste pertsonak esango du, bai, urtebete erregabe, eon, nik aterako dizut kaina bat, eta hori, eta jazta, zuk aprobetxatu. Hori, hartuko dizut ideia, Goiuri, hori da, erretzeari utzi dut, baina edateari ez, goazen ospatzera, benga, kaina, zure... Hori da, la trampak egin behar dira. Nik mozorro gehiago jakin nahi ditut, ze gehiago? Hori, txerriaren izan zen mundiala zen, nire lagunaren amaren txandal arroxa kolorikoa, eta gaina, zeukan hemen Snoopy bat edo, hemen justo bularrean, eta horri jarri genion, beste oial bat gainetik, kutre ez, urrena. Baina oso ondo pasa genuen, kurrin atzo bertan jantzi nuen, urtero bezala, Dianarako, badakizu, igande goizean, Tolosan, goiz, 8 abiatzen dela Diana, eta orduan, jazten gara, lotako arroparekin, pijama, ruloak, eta nik behin amari lapurtu nion bere albornoz arroxa hola estampatu zoragarri bat, eta horrekin ateratzen nahiz igandero, hola peluka jarrita, eta albornozarekin, eta felix. Beraz, nik ere amari lapurtzen diot, txandala ez, baina albornoz arroxa, bai. Horren argazkia ere ikusteko irrikitan. Bai, ez daukat hemen, baina... mugikorrean atzokoak, tira. Zu segita bertopatzen dudan. Azkenengo lan, buruat datorkidan azkenengo mozorroa, hau ja kuadrilan izan zen, 5 ginen, 5ekin zein gozu, txiz, erreza, bakoitza kolore bat, eta ikasi genuen, eta listo. Lagun batek esaten zian, Josune, jolin, eske,
beti mozorro guztiekin zuk nahi duzuna da interpretatu. Eta hor ere nintzen antzesle ez erre, baina esaten hombre, ja behin ateatzen zaela, hombre, askotan hor gau horretan partxizez jantzita, galduz gero, beste fitxekin, ematen zenuen, senyora, que va a andar. Claro, txandala zen, monokromatikoa, eta tira, osea, bat oso erreza. Senyora, que va a andar. Bai, senyora, que va a andar. Hemen asko Armentiarako bidean, hori pasatzen zara legebiltzarretik, eta Jurianeatik, eta oinez, eta hori da oso Gasteizen oso paseo mitikoa, garai baten, pues, jendeak ohitura zeukan hortik, eta venga, Armentiara gora, Armentiara bera, hasta el santo, dago santu baten, San Prudentzioren zea, eskultura, eta horra gora, eta horra bera. Eta hori zen paseoa, eta orduan beste urte batean ere horretaz mozorrotu ginen. Eske oso erreza zen. Plastikozko poltsa bat buruan, refreska edo euria egiten badu, eta venga, gora eta bera. Hola, nibiltzen gara. Aizu, nik erakutsi nahi dizuet? Baina, normal. Nik erakutsi nahi dizuet duela 2 urteko mozorro bat. Ni mozorrotu nintzenekoa. Usten dira zuen? Bai, noski. Ezagutzen duzu Estirando el Chicle podcasta? Bai. Bueno, Estirando el Chicle podcasta da Carolina Iglesias eta Victoria Martinek egiten duten podcast bat, ja urte batzuk ditu, oso arrakastatxoa, emakumeak elkarrizketatzen dituzte, eta, bueno, beraien podcasta bazen horrela, bazuen estetika zehatz bat, dela Carolina jazten dela traje arroxarekin eta Victoria jantzen dela traje horiarekin eta daukate beraien estudioan maia, grabatzen duten lekuko maiak, loredun amantalarekin eta, bueno, denetarik eta guk esan genuen. 2 lagun ginen eta esan genuen aizu eta mozorrotzen bagara eta Carolina eta Victoria izan egun batez eta hauxe hemen erakutsiko dizuet argazkia. Zuek ikuste zazuen. Ze ondo, ze kuleroak zintzilik, dena, detaile guztiak geneuzkan. Beraiek podcast hori babesten du Mau zerbezak, eta guk jeineken batzuk erosi genituen, eta... eta Maua jarri zen duten kartulinarekin. Eta gainetik jarri genion Mau marraztuta, baina begira bida trajeak, biak, kuleroak zintzilik, mikrofonoak... Mikrofono soporte horiek. Kableri gabeko mikrofono. Nongoak ote dira, Mikrofono horiek bigarren kafekoa dira. Zerbaitegatik esan dut, ba? Bai. Zuk uste? Hombre, zen geixe roiek. Ez dut horrelako besterik ez dudala, ikusi bizitzan. Bueno, gu oso arro geunden, esan genuelako, bueno, aizu atera zaigu, oso txukun, ez? Oso antzeko. Eta beraiek Twitterren ikusi zuten, eta erantzun egin ziguten. Bai, da bertxiotu, elkarbanatu. Bai, zai geratu ginen, ea Mauk bidaltze zizkigun horrela zerbeza kaxa batzuk, eta ez ziren inoiz iritsi. Ezen Mauka, txarra, baina. Mau. Venga, Julen gustatu intzaik eta, Bai, egunari buelta mateko. Venga. Egunari buelta, eskamo, martizki boa indiken, Bai. Adi, Julen. Pum. Etzen kortea. Ondo, Gero jotzeko, ondo, ari gara. Eronera kantu Jose Javier Mendizabalek sortu zuen, da Eroetxe elkartearen, Julen eta biok aterako dugun gorko txarangaren habanera moduko bat. Eta, ez da, errepertorioan hainbeste jotzen, edo hainbeste urtean joden pieza bat, oso ederra da, baina baditu korte batzuk eta geldialditxo batzukola. Zirela erabat errexak, baina... Diskoan ondo, ateratzen dira. Bai, baliatzen ari gara momentu hauek, bigarren kafean entzule, pixkate praktikatzeko, gerorako. Ez que lotxagabe utxak zate, Bre, ez nahi zu ba. Nire nintzen zuen mozorroak gaur topatzen dituen, zuen argazkire bat horrela mozorrotuta gure entzulei erakusteko, zen nik erakutsi dut, baina, karo. Gubein, atera ginen kanikros egiten zuten talde babezela. Bai, txakurkrosa. Eta... bezperan, larun bat arratsaldean, hortxe, ostegunen da, ostirelan parranda eginda, hortxe, seko izurratuta, eta txakurra falta, nik. Txakurrik ez? Bitor falta, eta joan nintzen, horrela, disfrazak eta saltzen dituzten denda horietako batera, eta txakur baten bila. Bai, txakurtxo bat erosinen horrela, eta nik orduan artean ez nuen, patrulla kaninakoen berri, eta urrengo gunea jetxin nintzen, kalera, eta... Marshall, eta nik esatzen, Cristo Marshall, ze Marshall, eta... Zutako Marshall amplifikadorea zen. Hori da, eta de repente, Marshall, eta...
Marshall iritsi zen etxera, txurita beltza baino marroia. No. Epa, hori ederra da, Hortxe lehen aipatu dizuedan urtero, erabaki genuen duela 5 bat urte, 6 urte, pandemia tartean, inauterietan akaso faltazela pixka bat, karroza giro horietan zuzeneko musikarekin egindako gauzak, eta horren, elkartu nian, hainbat jende, dantzariak, musikariak, musikari eta dantzari ez diren jendea ere, eta hortxe Blues Brothers eta zatera ginen, eta ni hor nintzen, nola da Blues Brotherseko bajista, lanea, ramantzidan haren lineak ikastea, oso izen guapoa dauka. Hainbeste lan eman zizun ikastea bere partiturak, etzen nola denborarik izan peluka horrazteko. Ez hori ere egia da. Ile ordea, hemen ikusten ari ez denarentzat, badara mainigok ile orde horia. Donald Duck Dan, hori da. Donald Duck Dan. Boris Johnson izan ziteken ile horrekin. Piskat Boris Jansatzen duzu. Ile orde honekin. Bai, eske oso horraztu ez dago, hori egia da. Egia da. Edo gero, ile hori eta alkandor hau piskat Tiger King. Goan duzu Tiger King? Tiger King, zina Tiger King. Tiger King da tipo bat, estatu batuetan tigreak zeuzkana, eta salatu egin zuten, eta tigreak enduzizkioten, eta kartzelan dago orain, eta, Netflixen dokumental bat egin zioten, eta pixkat horrela. Pixkat, alkondara badauka Animal Print, ez? Bai. Urakoa hori tipo gogorra maten duzu ino. Bestela ondo inigo, bestela, bera, zapata... Igual erretzailea zube bai. Ez ondo. Ez dut sekula errebizitzen. Ez, hemen txe, bestela txukun. Bai. Bajo ere autorea. Bajo ere hori zurea da? Bai. Hori etzen nerea, hori Aitor Zorzanok zuen Harley Benton bata, bajo temagun merkea, kumplidorea, estetikoki, baina ikaragarri zamatxua, oso pixua. 10 ordu jotzen aritzeko batzuen ginen bezala, ez da posible. Behin egin nuen, eta ja, hortik urte hartan edo pixkat denbora batera erosi nuen nire jazz bas maitea, eta egia esan, hori mauka izan zen, bai, hori bai mauka. Bizkarra babesteko ombrero horietako bat. Nik bomboarekin erabiltzen dut. Bai, nik korrea ona erosi nuen. Bai, Enrico Rubiños idatzi nion, eta Enrico, behidazak hor katalogona hola, bajoa jotzeko, oso tarteka jotzen dugun ontzako, eta pixkate sorbaldare, ez dakit, kaioa egiten ez dugun horientzako, eta daukate olako, ugal moduko zabal bat, lodia, batzutan gitarra akustikoa jotzeko ere hori hartzeko goa ematen dit, bai, koltsoneta baten etxeritza ezelakoa da hori zintzilikatzea. Josune Belez de Mendizabal! Hei! Erretzaia horpegia ez, baina ajea duela dirudi, Hemen esan digu ez ez. Bai, gaur nabil ez dakit pixkaneke, astelena da, klaro, Aitor Tolosan atope zaudetela, baina hemen Gasteizaldean, ekarri dut txiri buelta bat, ekarri dut eta esan dut, nola relazionatuko dunik, pixkat inauterien kontua, Gasteizen Araban gertatzen ari den zerbaitekin. Nik nire asoziazio propio egin dut, igual akaso eskasa irudituko zaizue, kontuena izan astelena dela eta Tolosa, baino hobeagorik ez dagoela, gaur beraz horma irudiak ze, karo ekarri dut eta esan dut begira, azken finean, ez alda eraikuntza baterako edo eraikin baterako, ez alda pixkat inauteri kutsurik baldin eta marrasten duzun edo, ez? Guztiz ados. Alderatuko bagenu edo paralelismo bat egingo bagenu gizakiok nola egiten dugun inauterietan edo bai marraztu edo bai peluka jantzi edo dena alakoa, esan dut, behitu, horma irudiak Gasteizen hain ezaguna dienak eta badago olako ibilbide turistiko bat, Alde Zaharretik eta Zaramaga auzotik, eta ekarri dizuedana gaurko da, Zaramaga auzoan kokatuko gara, dakizuen bezala 60. hamarkadako auzoa da, nahiko zaharkitua dago, garai horretako etxeak atreilozkoa dira, eta filtrazioak daude, eta udalak egin zuen olako errehabilitazio plan bat, eta badoaz zenbait eraikin, zahar berritzera, jarriko diete, olako kapa potolo bat, ustu deitzen dela, sate, Nikolan entzun izan dut, azkenean da, isolatzeko, ez? Isolatzeko eraikina, bai ezetasunarekin, bai
euriarekin eta. Ze gertatzen da? Ba, bueno, Zaramagan badirela 5 horma irudi oso maitatuak, eta beraien artean 5 horietatik 2 bereziki. Bat, Zaramaga auzoa aipatzen dugunean, martxoak 3 datorkigu burura, 1976ko martxoko 3ko egun beltz hori, non poliziak 5 langileak atu zituen, eta horren, mural bat, horma irudi bat eginda dago, ja aspaldian, eraikin batean, bederatzi pisutako eraikin batean, eta klaro, errehabilitazioa llegatu denean, hor bizilagunak eta bizilagunen elkarteak pixkat esan dute, kontuz, ze bai jarri behar badute isolamendua, desagertuko da, hau, murala. Eta oso esanguratsua da, eta ez hori bakarrik, maitatua ere bai, eta bizilagunen elkarteak dioen bezala, memoria zaintzeko edo jakiteko nondigatu zen, ez dago etorkizunik, lehen aldia ez badugu ezagutzen, ez? Orduan, hor pixkat dago orain konfliktua, eta ematen du nolabait, eraikin horrek beharra daukala benetan isolamendu hori jasatzeko, baina horma irudi hori mantenduko dela. Nola mantenduko den? Nik irakurri dudan albiste horretan ez dut oso ondo desbelatu, ze olako hitz zelan deitzen di hauek. Ez dutela asko desbelatzen, baina berreskuratzeko aleginetan ibiliko direla. Ulertu dudanagatik antza, behin, isolamendu hori jarrita, berriro margotuko dute, porque, claro, bestelan zelan egin hori. Baina, hau oso esanguratsua da, esan bezala martxoaren 3koa, eta beste bat ere badago, esan behar nuen gure zaharrei, baina zaharrak trapuak dira, ez gure adinekoei omenez beste bat, eta hori ere mantenduko dute. Orduan, hortxe dago tirabira, eta iruditu zait, ekarriko dut hori martxoaren 3ko horma irudiaren inauteri berezi hori, gure etxiri bueltara gaur. Ez dakit. Hori karri dut. Badakit igual ez da inauteri oso zaitza, baina da gaurkotasuna, inauteri kutsu pitintxo batekin nik asmatu dana. Badakizu zein den hemen arazoa, Josune? Guk hasi dugula saioa oso goran, baina... Bai, eta nire errua orain? Ez gu ari gara pintxatzen. Gure barruak ari dira pixka pintxatzen. Ez tozko goi urte. Ez da nire erruagatik izango aia, oie babanoa, bestelan, Pintxatzen ari gara ez dugulako pintxori jan oraindik. Gero, bukatzen dugunean... Xolo mokautxo hain dugu. Bale, zan nahi nuen elkarrekin, baina bale, otzen dozu, janduzu eta ez nazute gonbidatu, eskerrik asko. Zu txikonekin gozaldu duzu, beraz, zuk ere. Hori, kontatuko iguzu oraintxe. Igual, kuñatxo bat sartuko dugu Julen, Juri kontati ezagun. Isili geratu da, Bai, ez du eskorik esaten. A ber, txikon, jendeak ulor ezala, txikonetaz disfrazauta zegoen norbait. Hori bai izango zala, hemen, zera, Iker Casillas, Sara Carbonero, olako kasu, Goimaiako kirolari eta Goimaiako kazetari baten arteko lioa, ojo, cuidado. Goimaiako kazetaria naiz. Hombre, a ber, Euskal irratigintzako saiorik moloieneko, kazetari moloiena. Moloia. A ber, gozaltzera gonbidatzen gaituen Julen. Nahi hortan. Adibira hor, Juri ez fidatu, ez zaitez fida, Josune Belez de Mendizabal, aizu, inauteritan atera duz berokia jarri hotz egiten du Euskal Herrian, eta zera, guk oraindik tartetxo bat, entzule ulertu, maite zaituztegu, egin nahi duguzuekin saioa, baina lehen bailen bukatu eta parrandara joateko gogoare, badaukagu dena esaten hasita. Hemen gezurretan ezkarasiko. Josune Belez de Mendizabal, Fernández de Garaialde. Muixo hondi bat, zaindu. Muxo bat, osondo pasa, eta ni bai kalera noa, eta betxu, mozorrori gabe, hemen egiten duen otzarekin nire sudurra gorria jartzen zain. Hemen ez pentsa giro tropikala daukagunik. Zaindu!
bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Segituan gatoa zentzule, Goiuriren atzoko gosariaren entzun nahi dugu eta. Naiz irratia. Justu musika honek goratzen dite momentu niretzat berezia, banengoen sikuleko lakuan, beste iparraldeko ertzan, beste ertzan ikusten zan mendiak, horre glasiarrak, dana elurtuta, eta ni pentsatzen, araño ego behar dugu, ditzen zaigun arainik ere, 4.000 metrotara igotzeko, hau horra izango da. Baina justu iluna barra zan, eta agertu zanan kuadrilla bat, danak edadekoak, gizonak eta emakumeak, eta soinua eta bibolina atera zuten, eta hasi zian abesten, eta niretzat momentu hori izan zen ikaragarria, imaginatuan, Kiristanen, laku ertzean, iluna barra, zegoen jende askoan bainatzen, batzuk gaur bat zeuden nire sakabanatuta, eta nengoen nire kanpindenda ondoan nuela eta olako karpa batean jesartuta, eta aurrean jarri zian hori abestea, eta flipatu egin nuen, zelako abesti polita eta zen abesten zuten, gaiak guztiek abestea zuten, gizonek eta emakumeek, eta oso oroitzapen polita dut, hori, esan bezala, lakua, musika, ni bakarrik, beste aldean mendiak, eta menete, ostia. Behitu non sartu nazen, baina, ostia, momentu dago ez dit inorken duko. Naiz bidaiari. Asteazkenetan, arratsaldeko 6:00. Naiz irratian, bigarren kafea. Hementxe 7 minutu eguerdiko 11:00 informazioaren bila joango gara, gure giro inauterizaletik pixka bat urrunduko gara, zertxo baita, baina, utziko diguzue, bigarren kafean oso inauterizalea gara eta utziko diguzue, eta entzuten ari garen hau gaur bertan izango dugu Tolosan entzun gai, Eider? Programa luze eta sendoa, aisialdi taldeetatik hasita, baina horiek segituan izango ditugu gurean, kontatuko digute nolako izango den gaurko eguna eta nolakoak prestakuntzak, baina publiko guztiarentzako proposamenak baditu gaurko egunak inauterietan. Hemen kontua da norbait egongo dela bere etxean gu entzuten, eta esango duela, hazen bidia ematen didaten hauek. Orduan, pentsatuko dugu denbora emango dietela etortzeko trena hartu edo autobusa hartu, ze hori Trena ez dakite bazpare autobusa hartu. Dabiltzan bezala? Ja, baina, gomendatzen dute garraio publiko erabiltzea horrelako festan dietera etortzeko, eta, trena ere abentura bat izan daiteke. Bai? Eta zuzerekin egingo duzun topo. Etxetik atera bai, eta akaso Tolosara iritziez? Ba hori, gertatu daiteke. Beraz, goiza hasi da, baina, zoi denbora emateko, pentsa, imaginatu, iristen zaretera ordu batetarako. Ordu batetan iritsi eta txosnagunera joan, eben erdigunera, trianguloan, La Jodederaren kontzertua dagoelako. Edo berandugo iristen zaretela ez zer pasatzen. 3:00 Gazteako jipa ibiliko da kaleetatik, beraien atzetik joan, eta musika entzungo duze. Berandugo iristen zaretela, lasai, 4:00 kale jira, Pokatripa, Tolosano eta Arko Iris Txarangakin, ibiliko dira bueltaka, Plaza Zarretik zezen plazara, gero, zezenak, zezen plazan, zezen ikuskizuna, baino hori sarrerarekin da, eta sarrerak lortzea,
oso zaila izaten da. Egunan bertan eguneko 5 saltzen da, baina sekulako ilarak egoten dira, beraz, bueno, baien ez da planik omendagarriena ilaran egotearena. Baina gero bai 5etan Eider eta Oian Bega egongo direla, Alondigia plazan eta hor musika, bueno, ez bolin behaukazu sarrerarik zezen plazan egoteko, lasai, ez da zer pasatzen, musika dago kalean. Eta La Jodederaren giroan dantzatzeko ere proposamena bota duzu, eta nik La Jodedera pixat entzun nahi dut. Isilek dago Gaia barrenia Isilek dago Gaia barrenia Kontzitxuri poliba Dantzaldia, egongo da, zerkausian, txarangekin. Hori ederra izaten da. Lekualdatu dute, beraz, joaten bada norbait... Berdura plazara, Kristal plazara. Ez du topatuko... Bestela galdetu jeneari. Entzungo du. Kale tartetatik entzungo ditu txarangak eta zaratza soinuak eramango du. Gogoan dut duela 5-6 urte, joan nintzela lagun batekin atrago bat hartzen genbiltzela, eta txaranga eta hoxe dantzaldia. Eta antxik ginela, bueno, bi andra ondo 70 urteak pasata, ondo 80 urteak pasata kaso ere bai, eta... Dantza atako alditugu eta horbildu nien, dantzatu galtzen nukete gurekin da. Baietz, eta antxe pospozik, tente jarraita bimutirola ondo altuak, eta kategorin ibili ginen dantzan, eta oso gustora. Eta, bai, gero, urtero pixkat faltan botatzen den anedota horitakoa da, oso guzta ibili ginen da. Eta gero, bai, banik zu ezagutze zaitut, zezu honen da besten eta semia, eta ikusi dut telebistan da, auta beste, eta irratia, eta antxe Gerora ikusi dituzu kaletik? Ez, bai, gogoratzen, beraiek ezagutzen gintuzten, gu, baina nik gero beraien horpegiak, igual topatu izan banitu gogoratuko nituzken, baina oraintxe, eta 3-4 urte pasako ziren hortaz, eta ez ditut buruan oso argi. Hankari zapaldu bare montatu zineten, dantzan? Bai, txukun orduan. Txuroso. Ondo. Eta kontzertu gehiago txosnetan, arratsaldean 7:30 aurrera, Muxutruk erromeria, The Brass Band, Basque Village eta DJ Jotatxo. Eta gero gauez, 11:30, Bomberene eta Inkansables txarangak kalez kale. Zoruk arte da biltza, hori ez dakigu? Hori ez digute esaten. Hori hobe da jakitea. Normalean nahi izaten dugu, haikez retiratzea. Bai, baina... Luguna luz egiten da, orduietara iritsi eta atzo parranda, gaur parranda... Bai. Ez dauzkago urte. Ez da beharrezkoa luzatzea gehiagi. Ez baina txaranga kalean dagoela etxera joateak ere pena maten du. Kosta egiten da. Hori bai, hori egia da. Gorputzari kontra egin bertza june horietan. Hori da, ez dala lehiaketa bat. Ez du zentzu horretan esaten, Gehiago diot hori, txaranga kalean dago eta zu nekatuta zaudet, baina nahi duzu, egon. Edo agian erdigunean bizizara eta txaranga kalean dago eta esaten duzu, hobe, beraiekin hemen beran kuartoan ezin lo hartu baino. Ez dakit, 3 galdera arte, orduiek 3 galdera arte ibiliko dira, kaso? Ez dakit, txarangak. Ez zigude esaten. Sekretu izaten da. Gero tolosan txaranga improvisatuak ere gertatzen dira. Horregatik. Hartza katxarroa eta jungo izuzte jotzea eta deitu joko ni da kaja hartzala eta plato baten joko izki eta hortxe. Horregatik. Hori esek izaten dira politxenek. Gaizkien sonatzen dutenak batzutan ere bai, baina hori esek izaten dira politxenek. Hortxe, goizeko 11 bueltan ditugula, bagoaz egituen estudio zentraletara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Juren goiuri zuei, gero eta luzeago egiten ari zaizue bigarren kafeo. Bai, esango nuke.
Ni ari naiz maldan bera, zulora. Hori, zera, gariren banda da. Ba, kaso. Ni Gari eta maldan bera. Ni maldan bera, no, zulora. Nik uste dut gaur lehenengo aldiz, kafe katiluka bat hartuko duela. Aipatu dugu inauteriak direla, Tolosan gaudela, egun luzeak direla, baino egun bakoitzak beren hortasuna duela. Eta gaurkoak, astelenitak badu berezitasun bat, eta da gaur aisialdi taldeen eguna dela. Inguruko, Tolosako eta inguruko aisialdi talde batzuk kalera ateratzen dira, ume mordoxkarekin, eta dantza egiten dute, edo, batzuk dantza egiten dute, eta besteak gorputza mugitzen dute, ez dela gauza bera. Eta horregatik gonbidatu ditugu, dantza egiten duten horietako bat, eta dantza egiten ez duten horietako bi, Txentxek aisialdi taldea eta Kirikino aisialdi taldea. Egunon, majos? Egunon, Goiuri. Kaixo, egunon. Ondo zaudete? Bai, primeran. Gauta eta... Goizetik jalan asko egin da. Ez nahi. Dagoeneko zuen taldeak dantzan hariko dira, abandonatu dituze pixka bat. Erabat mindutako Goiuriren komentarioaren gatik. Batzuk dantzan da besteak gorputza mugitu. Hori da. Eta esan zitelako serio etortzeko jantzita, eta gero zuek eben. Hori izan da, barkatuko diguzue. Egia esan, azken ordura arte zalantzauki dugu, baina esan dugu, igual, egia esan txilabak hemen zeuden da. Jantziko ditugu behintzat streamingez eta igual esan bar genizuen. Igual lan eman dizuegu disfrazak entzen. Claro, entendu, Eskerrik asko irukote. Ostras, ze majo gehan. Daramazo goizerdia horrekin, eta baina berriz ekendu, eta berriz ejarri. Zuek aztea zarete. Bai. Baina, barkatu. A ber, gure neuronak ere ez da biltza, bere osotasunean, eta... Nekatuta gaude. Ulertze dugu. Bueno, ala ere, ez dakit ez, aipatu zuen mozorra kendu dezuela eta arropa serioarekin jantzi zaretela, baina gure entzulek jakin nahiko dute, ze mozorrota zari diren. Zertaz mozorrotuk da aurten Kirikino? Hagu langile ezatea gea. Langilez? Bai, mozorroa zan ez? Eta jentzek? Bueno, gu el gran showman aukeratu deu, eta horko pertsonai asko dauzkau. Zerna. Hau da jentzek gaur dantzatuko duen kantuetako bat? Bai, azkenen pelikulak badu martxa, badu musika oso politxak eta martxosok, dantzatzeko onak, eta hortik ataiteu denak. Ziona. Nik galdera serioekin hasi aurretik lehen hitzeman diet galdera bat egin behar niela, eta lehenengo galdera hori izango da, eta gero ja hasiko naiz, prestaketa lanak, eta gauz horiek, baino, lehen galdetu bidate, baina ze galdetu behar didazue, eta nik esan diet galdetu behar niela, ea dutxan daudenean, urari begira dutxatzen diren, edo urari bizkarra eman da, eta galdera hori egin behar diet lehenengo, elkarrezketa serioarekin hasi aurretik. Beraz, pentsatu duzu erantzuna? Bai, inauterietan paretari begira, bera begira, eta pareta usten. Eta pareta usten. Ojo, inauterietako unerik arriskutsunetakoa izan daiteke, dutxa. Bai. Hor irristatu, erdi... Arrisko handiko jarduera bezala, ari gara inauteriak kaso jende entzulek esango dut, ze ibiltzen dira edo. Ez, baina galdera serioa da, Nerea, zu? Ni ura atzen ustet. Baina, bida. Ura bizkarretik. Bai, bizkarretik. Bestela horpegin jamate balin baizuta dena, horrere, ojo, faltazana, Desperako pinturak entzeko eta ondo. Ez da ondo, nahiko ondo. Guk gaur horpeia pintetu ardu bain, nik julen. Inauterietako unuri txarna izaten da, txera joan eta. Hori biltzen gara, txotx, baina old styleko txotxoiekin, badagizte txotxe gaur egun ja borobildu nahiko fina badau dira, baina txotxeak zera, hola, txapal xamarrak zirenean, eta punta hola kanbutxea, eta horrekin tak azkurearen zat hori, ez? Inauteri zaleok badakizu, hau ez? Arpegia pintauta dagoenean batzutan azkurean zatola txek, eta hori biltzen gara, Iristen da une bat, ja txotxa kanpora eta eskua pasatzen. Bai, pintura gero eta eskaxago, nibe azpitik eman duzu, bueno, tira, bai, oso ondo, segi, Goiuri. Falta zegora inik irugarren erantzuna, dutxa, aurpegiz edo bizkarrez? Bueno, egora, arabera. Vale. Oso ondo. Oye, erantzun hori nada, Nahiko na. Bale, eta ja, galdera hoia gainetik endu dugu, eta bain galdera serioak dira. Eta galdera da, jende asko egongo da, ezagutzen duena, astelenitan egiten duzuena, bestek, kontatu diegu, aisialdi taldeak, ume mordo bat. Zenbat hilabete lehenago hasten zarete prestaketa lanetan? Iraietik. Bai, azkenen ideiak nik uste talde guztitan ja
lehengo urteko inauteritik ateatzen diela, baina serio ja planteatzen iraiatik aste gala, eta gero ja umekin taula abendu alden. Lehenengo gauza pentsatzen dut izango dela mozorroa aukeratzea. Eta horrek, ez dakit, referendum, hauteskunde, ze giro hartzen du horrek? Gupintzatite talde guztia elkartzea, eta ideiak bota. Ideiak bota, eta gero deskartatzen jun, eta bozkatu, eta azkenen ateratzen dena saiatu iten. Zuen kasuetan, markatu, isialdi taldeetako arduradun, edo, antolakuntzako kide zareten horretan, pentsatzen dutenak ere aurri izatetik hasi zaretela. Bai. Beraz, urten mordoa dara mazuela, lehenengo aurro bezala dantzan, eta gero zenbat urte dara matzazue pixkate antolakuntza lan horietan. Nik dantzan gutxi. Aterata ere dantzatzen hori egiten, ez da? Ez, sekula ez detegin. 12 urtekin hasi, eta 33 dauzkat, hortxe. Urte batzuk gorputza gaizki mugitzen, eta beste batzuk gorputza gaizki mugitzen, eta antolakuntzan. Ez, ni azkenen adidez 5 urtekin hasi nintzen, txentxeken, eta orain dauzkat 23, eta 15 urtekin hasi nintzen begira bezala. Orduan alde guztik dakizkizu. Hor, kanbio asko ite duzu. Eta honek esan nahi du ere, pixkat festa oso barruan bizi dugun jendeak ez, gaudenak pixkate mobidatan sartuta, inauteriaren barruan, inauteria bizi duzula beti berdin. Beti da ezberdina, baina asteleneita bakoitza zuen bizitzetan horrelakoa da. Lana, ardura, kezka eta gozamena. Pixka denetatik, ez? Bai, ni askotan pentsatzen, bestela zeingo nun, Ja, hori ere, bai. Osea, zeitet, ez dut beste... Kaldera zaila da, Bai. Osea, ez daukat beste bat. Plan B ez da existitzen, netzako. Ardura ipatu du Inigok, eta ardura, nahiko handia, ze ume asko zuen begiradapean, edo zuen zaintzapean, egun honetan. Gutxi gora bera, zenbat? Talde guztia kontuan hartuta. 2000 inguru. 2000, 2000 partaide. 2000 partaide, bai. Talde guztien. Gazte, nerabe batzuk, antolakuntzako begirali zaretenok, eta 2000, 20.000 biztanlera, iristen ezten herri batean. Gaur, Iritsi da, Inigo! Iritsi alda? Baina inauteritan eskiatzera joan direnekin berriz ere. Berriz ebera. Horiek ez dia tolosako. Inauteritan kanpon balin bazare. Nire laun batek urtero egiten, oso inauteri izalea da bera, eta urtero harrapatzen zuen kanpaina iraietik, eta aurten enpresatuko guan inauteritako, eta ez, aurten eskiatzenik, nik autaneok. Eta, hain serio esatezun, jendik sinistiten ziola, da gero inauteritan ikusita, baina ez aloan eskiatzea joan behar da. Ziapake, nola joan ez eskiatzera, eta bai hori bada gure gola txiste, barnako txiste bat. Aurrekoan bilera batean, inauteri buruzko bilera batean, han bazegoen emakume bat, eta bilera osoa pasa zuen kexaka eta kexaka. Ez zitzaion ondo iruditzen, inauterietarako hartutako erabaki ez bat beharez. Eta bukatu zen bilera, eta eltsa zen, eta gerturatu zen gure gana, eta esan zuen. Nik asko kexatu naiz, baina inauteritan kanpoa, no? Ondo. Eskerrik asko. Eta izan zen, bai, bale, oso ondo, hau da inauteriak bizitzeko beste modu bat. Inauteri guztiak erretxinduta pasa eta bera inguruko guztiak erretxintzeko behar du, kanpora joatea. Asko zobeto. Baina tira, astelena berazuentzako horrelakoa da, hau horrela da, eta inauteriek urtero patroi antzekoa jarraituko dute, baina uste dut horrela gustatzen zaigula ere, ez? Inauteriari neurria horrela hartu diogu, bakoitzak bere estiloan, bakoitzak bere konpromezuekin, ez? Eta kasi ez duzu pentsatu behar zer egingo dezun. Pentsatu behar duzu zer jantziko dezun. Eta nola egingo duzun, ez? Lan asko bai, baina... Baina plana badakizu zuten, larun bat kalderetatik, ez? Aste hartitara. Iristen balin bazean. Zakit Inigo iritsiko zean, arpegi txarra hukazut. Bai, arpegi txarra hukat. Normalean, kontatuko izuten, nik aste hartitan indar desent izaten dut. Zebeti nabil pixkat neurtzen, oso goizetik izaten dira ardurak, egandean atzo oso goizetik estenatokia montatu, zuzeneko emanaldi bat egiten dugu azken urteoetan, lehen ere ipatu dut, eta oso goizetik ja trasteak, ez da gize, instrumentuak hartu, jantzi, montatu dena, soinua, mikrofona, eta larun batean, bezperan, normalean oso inauterizaleok ez dugu parranda egiten, baina tira, baten bat beti despistatzeko aukera badago, izaten da. Orduan, saiatzen ez larun batean ez liatzen. Orduan, igandean oso goizetik hasten zara. Igandean, parranda pixkate egin genuen atzo, baina ikusten duzu, nahiko osatuta, osorik gaude. Gaur gehiago luzatuko da. Bihar ere saio egin behar dugu, baina egia da neurtzen juten aizela, eta gero aste hartitako parranda gustatzen zaitu.
Zuek gogoratzen duzue azken argazkiaren mito, leyenda hura? Baina leyenda da, ez da. Hori gertatzen zen. Gori gara hemen oso Tolosa girotik eta guk ezagutzen dugu, zer egiten duzuen, nolako izaten den egun hori, baina gure entzule askok ez. Beraz, kontatu mesedez entzuleari, zuek etorri nahi balin badu eta zuek ikusi dantzan, noiz etorri behar duen, noiz ez duen etorri behar, ze agian arratsaldeko 3etan etortzen balin bada, ez zaituztet harrapatuko. Ze erdutegi edukitzen duzue? Bueno, gu San Francisco pasealekuan ibiltze gara, denak 5 talde gara guztira, eta 11etan hasita, ordu bat aterdik ingurua gehitzera bazkaltza juteko, gero zezen eta talde guztia jutega, eta txalden ez geha 5 ateatzen, baina talde esente Navarra etorbidetik ateatze geha, eta hor inguruan 7 terdi 8 arte. Guain hemen petit komiten gaudela, zein da zuentzat eguneko momenturik guaiena? Gehien gustatzen zaizuena. Ze eguna oso luzea da eta egun guztia ez da erantzun onargarri bat. Eguneko lehenengo zatia, porque indarrak intzaude, eta gero zezenetik ateatzea baita oso ondo da, esan giro oso ona sortzea eta asko gustatzen zait. Zezenak aipatzen ditugunean, Tolosa Restaurantzaku zezenak aipatzen ditugu, bigantxak dira. Hori da, bigantxak dira. Txakurra handiagoak ikusi ditugu, bigantxa horietako batzuk baina. Baina bigantxa dira eta baten batekola. Rekortadore batzuk ibiltzen dira. Kolpetxoren bat hartzen du eta baina. Egia esan ez ditu ikusten, bakarrik giroantzako ambientea da, ona, txaranga sartzen diala eta askotan ez ganteatzen segertatzea plaza barrun. Lehenengo zezena erdin ja bokatakin eta diendakin eta konfetikin aztegia eta... Askotan Tolosan aipatzen da, egunen batean akaso ez dira egongo. Ez jendeak planteatzen du, gizarte aldatzen ari da, zezenketak ez daude, hauek ez dira zezenketak, horregatik egin dute argitze lan hori, zen horbait pentsatu duguzuken, nola, zezenak Tolosan oraindik ez. Baina egunen batean akaso ez dira egongo, zezenik gabeko zezen plaza, bigantxerik gabeko zezen plaza posible izango litzateke? Nik uste horrerdin edozer gauza sartzezula eta igual gungo ginala. Horean nintzen hori pentsatzen, akaso, bai? Beste dozein ikuskizun, ez? Bai. Pentatloia balitz, pentatloia ja egiten dela Tolosako zezen plazan. Imaginatu, jendea hor pentatloieko probak egiten. Juri hor harriak altxatzen. Sarrera garestiok izan zazia. Hombre, sarrera super garestik. Nik ez du nahi ezarren kanpaina egina, inork ez ezala pentsa hemen ezer prestatzen ari garenik, eta baina bai, egunen batean akaso hori aldatuko da, eta aldatzen bada ere, igual zezen plazan beste dozer gauza gertatuta ere, eta txarangakin bueltaka, eta azkenen egia da, zezenetara joan eta bokaioa han, argazi batzuk atera, 4 pieza jo, tragotxoren bat hartu, eta hori izaten da pixkate eman. Txaldea oso ondo, azkenen arrazoia dena dalakoa, nik uste ambientea mantentzen bada, hor ona dala. Eta lehen zuek iritsi aurretik eginen komentatzen, zuek elkarrizketatzeko aukera izango genuela, eta hor galdera bat egin dugu, erdi retorikoa, baino orain ja egin nahi genukeena. Zein dira dominatzeko zailagoak, nerabeak edo gurasoak? Ze gurasoak ere ateratzen dira zuekin dantzan. Egia esan, Egia esan, hori. Gurasoak. Entre la espaira parece esatean nago, Juri. Aizu. Hola, xez. Okerrago egiten dute dantza gurasoak. Orokorrean. Lehenengo Ibanek eta gero gurasoak. Bueno, guraso pare bat dauzkat burua. Beraz, zure aurretik bada. Gure azkeneko dantza egiten dugu beti zubi baten gainean. Eta hor da, zakit mitoa dan edo ez, baina bazparez du frogatu nahi. Mundu guztia pauso berdin ematen badu, akaso zubia eroriko. Sinkronian sartuko dela. Bazpare, gaitaite dugu. Bueno, beraientzat ere politia izango da, ez? Guraso asko euren seme alabekin, elkarrekin, baino ez zain elkarrekin, asko zaretelako eta egunean zer, denbora guztian ez daudelako elkarrekin, baino bada, ez? Familia plan bat edo... Proiektu bat elkar banatzea azkenean, ez? Nustet politia dela. Egia da, ez? Batzutan pentsatzen dute, akaso nire semea ongoa dutxatuta, baina gero giroz berreinak sortzen dira talde berreinaren barruan, ez? Egia da, momentu batzuk daudera denak elkarrekin oteko, baina gero jende asko gea, eta dozein ekintzetan bezala bakorrioak eta sortzen dira, eta bakoitzak bere giroa dauka, bere daineko jendeakin, eta denak batera, baina taldeka. Eta baita kuriosoa da, guraso batzukin gertatzen zaiguna dela bere seme alabaia igual kirikinopko prozesun ja ez da hola, baina behaiek ateatzen jarraitzen dutena, orduan, hoi seinale ona da. Eta
aipatu dugu, ez? Hemen dantza, gorputza mugitu, dantza batzuek besteek baino hobeto. Zenbat ordu eskaintzen dizkiozu, esan duzu, iraietik hasten zaretela, zenbat ordu pasa dituzue gaur arte dantza ikasten eta prozesu honetan? Dantzarekin bereziki. Dantza ikasten, pila bat. Gu hasi ginen abenduak 6-7 uste zala asteburua, eta gu biltzea, larun batero eta igandero, 4-6 eta, hor deskantxu bat iteo, baina 10-20 minutukoa. Eta gero egurritan egunero, jaiegunak eta bezperak enduta, egunero, orduan. Eta aurten, suertez, otxai hasieran tokatu ala, bestela, oraindik hor gare ensaiatzen. Niri 50 ordu atera zaizkit, hola kalkula azkar batean. Ba dantzan, bai, holako zoze. Asko da, Besteo gutxiko, Hola nabaritzea. Gero goiuren aportazioa hasierako da, Hori 50 ordu sartuta ere antzeko, Ez, estiloz berriak ere daude taldeen artean, eta egia da, probablemente ez. Dantza ederrenak zuenak dia. Bueno, estilo... Zein dira aixialdi taldeak gaur edozein Euskal Herritar, edo atzerritar, Tolosara etorrita, dantzan ikusiko dituenek? Gaude hemen Kirikino eta Txentxek, gero dago Txiribitu, Atxena eta Kazkabarra. 5 talde guztira. Eta 2000 bat pertsona hor talde horien bueltan. Beraztu 50 orduaino gutxixago. Ni esan duenean... Erdia, igual. Esan duenean, gabonetan egunero, hasi naiz hor kontuak egiten eguti begira, eta bai. Bueno, baina... Bai, azkenan nik uste, mentalidadea edo ezberdina dala, gu egia da talde txikia egala, familia asko eta hala, orduan, txalde pasa oso onak ituteu, eta parra tarte, ensaio egiteiteu. Eta, bueno, haundik gestionatzeko eta biltzeko ezberdina da, ez, mentalidade hoi. Tokatu zaizuen noizbait urteren batean, ze 5 aixialdi talde aipatu ditugu, kointziditzea mozorroarekin? Ze pentsatzen dut, aurretik ez da hitz egiten, ez da koordinatutako zerbait, aixialdi talde bakoitzak erabakitzen du bere mozorroa. Nik aldera berdinokat beti. Nola ite deu? Baino ez. Hainbeste daude, ideia pila daude nik uste. Antzekoren bat gertatu da, ez azken urteetan. Bai, antzekon bat, bai. Berdina ez, baina... Urteren batek atea tandikan 2 urte eta beste. Guadi ez artea ginen duela urte batzuk Disney eta, Disney nola haina handia dan, egia da 3 pertsona edo 3 pelikula aukeratu genitula, eta gero, lehen urten adidez Tarzan de bai aukeratu genuen, orduan, bai, ideia 1000 daude, eta bakoitza juten da normalena ideia mota berezi baten, guri asko gustatzen zaizkigu musikalak adidez. Orduan, bai, ez deula hainbeste kointzitzen, baina, badaude kasu batzuk, igual, Ibanek esan duen bezala, 5 urtera edo, berdina edo antzekoa hartzen duguna. Eta bestiekin bai. Ez, garai hortan modan dagona bestia aukeratzen duzu, eta ostra, eta beste bat, eta gozgea, ez? Bai, hori batzutan bai, baina, bueno. Ez zer pasatzen, ez zaretea sarretzen. Ez. Galdetu dut, ea zenbat ordu pasatu zuen dantzar, eta galdetu nahi dut, ea zenbat ordu pasatu zuen errezatzen eguraldi ona egoteko egun honetan. Ematen dunez asko ez. Baina izango da kezka handi bat, ez? Hainbeste jende guztira 2000 aipatu dugu, pentsatzen dut urteren batean ere egongo zinetela bertan bera ustetik gertu, eduku ditugu inauteri oso eguraldi kaskarrekoak, ume batzuk esango dute, dozein eguraldi dela ere atera egingo gara, beste batzuk euriari du eta etxeran geratuko gara, erabaki nahiko zaila. Bai, da kontu batuetik ezkatzen zaituna, ez? Azkenean hilabete askotako lana da, lortutako esfortzuaz aparte, esfortzu ekonomiko bat familia askorentzat egun antolatzea, eta ardura bat, erabaki bat hartu behar dezu modu azkarrean pertsona oso gutxiren artean, zea aurrea edo atzea. Eta jakinda, erabakitzen dezula, baten bati, taldekoa eta taldetik kanpokoa zeiola gustatuko, ez? Hartutako erabakia. Orduan, bai, kezka bada, ez? Eta, gurean derrepente hori zaparra botatzen dut, eta derrepente aguantatzen dut, eta derrepente, bai, baino, haizu, Tolosan bizigea, badaki gutxarra, ezta? Inauteri ostego katarroa kontratuan sinatuta egoten da. Bai, eta gero adidez, jendearen egoera de bai oso ezberdina da, ezin dituzu denak
kontuan eukize, bat igual kanpoan bizi da, hemen ikasketak, lana asko egiten dute, orduan bereziki astelen hartzen dute jai, edo egiten dute esfortzu bat etortzeko inauteritan, kanpoko dienak, eta erabakia azkenen oso zaila da, eta denbora oso gutxi da hartzeko. Bai, eta este egunetan egiten duen eguraldiak izorratzen zaitu, evidente. Jenei, ostegun giztenan ze eguraldi egiten du nire planaztu aldatuko, ez? Eta bustitzen bali manaiz, nire ardura da. Eta kuadriakona behaiena, ez? Baina hemen zure ardura da taldea. Eta bai, kezkatzen dula. Materialak, bozgorailuak, aurrak, zain aurrak, dena. Eta bueno, da jendearen umorea eta aldartea ere nolabait kudeatzea, ez? Azkenen giro txarrarekin ere erabakiak jendearen arteko giro hori ere askotan pixkat aldrebestu egin daiteke, ez? Eta zoi ere badagokizue pixkat kapitain lan hori, ez? Pixkat tiraka eta venga, gora bilotzak eta aurrera, ez? Bai. Inauterietan entzun izan dut azkeneko asteetan, gero heldu garenean inauterizale izateko txikitan inauterizaletu behar garela, eta hainbeste inauterizale daudela Tolosan aisialdi taldei esker. Ez dela inauteria hiltzen joan, aisialdi taldei esker, txikitatik dantzan ateratzen direlako umeak, plan egiten dutelako astelenean, gerora plana egin nahi dutelako egun gehiagoetan, zuek nabaritzen duzue jendearen eskerron hori, edo hau beste gauza askotan bezala barruti komentatzen diren gauzak dira, eta gero zuen belarrietara ez dira iristen. Denetarik dago. Baina ez nator bat zure analisiarekin, Ez zaduz bat? Ez, iruditzen zait bai egiten deula eskaintza bat, iruditzen zait bai inauteria dela festa bat agian gazteenak eta nerabeak integratzeko zailtasunak dauzkana, ez? Eta egia da inauteri modu bat proposatzen degula. Baina, inauteriak oso zarrak dira eta isialdi taldeak, ez dakit, 40 urteko historia daukagu, ez? Eta inauteria lehenagoretzan hil. Uste, inauteria evoluzionatzen dijoala, ekarpen bat egiten degula, por supuesto, baina, ez gara asko flipatu behar, ez? Nik ados, iban egin ze azkenen nire percepzioa da, inauterik azkenen egun bakoitza mundu ezberdin bat dela. Ez dauka zer ikusirik astelena, igande asteartea, osteguna ostiralakin. Orduan, guk lana edo horiiteula, baina astelenean bereziki, hor notatzen da denak begirale garenoko hain, denak etorri galera ume izatetik, baina nik uste beste egunetan ez daukagula hainbesteko inzidentzia, ze mundu ezberdina die, eta plan ezberdinak. Nik pixkatu mainguru edo eztabaida bihurtzeko asmoz zuen baimenarekin, ados nago zuen analisia ere, noski, inauteritan astelenari ematen diozue, eta egun asko dira inauteria, gauza asko, inauteria jende askoak mantentzen du bizirik, baina agian egia da, Iban, duela 60 urte, aisialdi taldeak ez zeuden, inauteriare etzen gaur egun den inauteriaren magnitudekoa, ez zeuden 2000 aur nerabe gazte dantzan, ostegun gizenean txupinazoa egiten bazen, ez du gogoan, baina laukatu egongo ziren bertan, ez, inauteria joan da pixkat, masifikatzen, norri batzuen barruan zorionez, baina masifikatzen, eta gero, egia da gauza asko daudela inauterietan, baina 10 urteko gaztetxo batentzat, aurren nerabe, oraindik nerabe ezten eta aurre ere ezten, 10 urteko gaztetxo batentzat, hainbeste gauza ere ez ditu eskaintzen inauteriak, ez da, akaso, helduleku hori, nik uste goiurik hortik, sarrera hori inauteri zaletasun hortara, bai egon daitekela neurri batean, iruzpalau hamarkadetan denbora asko da, aisialdi taldeen esku, ez? Eta iruditzen zait, Tolosar eta aisialdi taldeko ume hori bezala eskerrak eman bar diegula duela urte pilo bat, eskuteko kasizianen astelen eta girotzen, ez? Prozesu bat izan da, gaur egun pentsatzen du beti horrela izan dela, baina ez da horrela izan, eta talde hori ja desagertua dagona, opori hori egin zigun Tolosar guztioi. Bai, eta akaso Tolosar guztiok ez diu zuek bezala heldu aisialdi taldeetan jarraitzeari, baina Tolosar gehienok pasagara inauteritako astelenetatik aisialdi talderen batetik. Gutxi izango gara, belaunaldi hauetan, ez? Esango dut gaur egun 20 piku, 30 piku, 40 piku, ia 50 urte dituzten horien artean ere, ez? Aisialdi taldeetatik inauteri 1, 2, 3, 4, 5 igaru ez direnak, ez? Bai, arraroa da. Tolosan oso ohikoa da, azkenen eskolatik eta bultzatzen den gauza badie, eta gehientsua falsa da aisialdi talde bat edo bestetik, bai. Pasaltzeate zuek. Ni bai. Eta dantzaite zenun?
hombre. Edo. Eta zu baino beto gainera, Joan. Goiurik ez zuen dantza egiten, Barkatu, hori gezurra da. Nik beti, proba dauzkat, berba dituzu, oraintxe bertan egingo izut, kaja, V, lehen mikrofono itzalita zegoenean, esan dute dantzak beti berdina direla. Hemen sekretu guztiak ez ditu kontatuko, A ber, astelenitan jarriko nahi zen zuen umen artean izkutatuta eta dantzan. A ber. Azken aldiak moda herri. Eiderren ez espero zernigandik ari gera entzuten, gaur izango den kontzertuetako bat, lehen aipatu dugu, la jodederari izango dela, proposamen anitza, eta galdera pixkat hemendik, olako batean, aur hoiek gurasoen eskutan jartzen dira, Aixaldi taldearen ardura bukatu da, hori, ez dakit, arratsaldeko 6ak 7ak inguruan, eguraldiaren arabera lentxeago igual ere bai izan daiteke, ezta? Eta nolakoa da gero eguna, barkatu nire hori, nolakoa da gero... normalean guk behintzat 7 ite bazkeneko dantza, eta gero ja begiralek eta gurasok jarraitze deu dantza pixkat gehiago iten tolosatik, eta gero karroza guztia jaso, eda pereza gehien baten duna baino... Gauza guztia aurrekin bukatzen, plataforma eta karroza jaso behar da. Bai, hori da pereza gehien baten duna, eta gero guk behintzat afaria iten deu denak batea guraso, eta begiralek batea. Bai, txentxeken de bai plana hoi da. Azkenean bukatzen duzu, umek gurasokin utzi, plataforma jaso, dala gogorrena, ez? Azkenen egun guztia eta gero ja, zehose hartu, afaldu, eta sortze dena da. Bai, aguantatzen duna. Gaura kaso etxetik pasat, arropa lehorra jartzera egokituko da. Bai. Espero dezagun gerra undia ez ematea, baina... A ber. Azalean oraindik azken aldiak moda herriak. Eta astelenita kenduta, zeren gaurko ardura egun hau kenduta, inauterietako zeinune gustatzen zaizue, zuei, hola galdera pertsonala bereziki, esan dugu inauteriak anitzak direla, egun bakoitzak duela bere nortasuna, modu asko norberak bere egunak ere, norberak bere egunak, zerekin disfrutatzen duzu inauterietan? Nire inauteriak hasten diak aldererotan, elkarte bateko kidea naiz, eta antolatzea tokatzen zaigu, eta larun bat ordan goizeko 8 judegea antolatzen hastea eta soziadea tontzea, eta da momentu bat elkartzen gala, bazkidez berdinak, elkarrekin lanean, gosaltzen, beti baten jartzen du inauterietako musika, eta da momentu esate dezula, ui, badatorrela, eta ez da inauteria, baino berezia da, ez? Niretzako dela hor hasten direla nire inauteriak. Pixkat olentzeroren etorrera bezala, ez? Somatzen duzunean, pixkat gabonen aurreko egunetan, argiak, jendea, kaletan musika, eta esaten duzu, olentzero dator. Pixkat giro antzekoa. Bai, horrelako zerbait gero egia da, ez? Momentu asko daudela, txupinazoa, Diana, klasikoak, baino... Nei oso zaila ite zait aukeratzea, baina lehenengo txaranga entzuten dezunen, esatezu bai. Bueno, herri hontan urte guztintzaren entzuten dut. Baina desberdina da, berezia dia. Inotiritako esatezu, venga, jasta. Bai, nik batekin gatu beharko banuke, igual, astelena goizak ingatuko nintzen, lehenengo dantza ikustezula lana guztia eta hor fruituk emate dutuela, baina astelenak enduta, bai, momentu asko daude ez, bakoitzak inauteri ezberdina bizitzen ditu, eta bakoitzarentzat ezberdina die ez, momentuak segun ze ikuspuntutik ikusten dituzu, nahi larun bat agoiz adibidez asko gusta ezait, kontatzen gala ni konpartxan parte naiz, erraldoi eta buruan den konpartxan parte naiz, eta hor Udaberri de bai ateatzea larun bat goizen, dena juntatzea triangulon. Udaberri dantza taldea? Udaberri dantza taldea, beste herri batzutik de baita datozte, eta hor goiza gustatzen zaite bai. Eta zuri goiuri? Ui. Julen gero zuri doakizu galdera, Pentsatzeko. Nei gehien agian igande goizean kuadriarekin elkartzen nahi zen momentu hori. Ja, etxean bakoitzak prestatu du bere mozorroa, talde mozorroa, baina agian bakoitzak etxean egindakoa, edo bere ukituak eman, eta igande goizean, eta gainera oso defendatzaile naiz, igande goizean oso goiz atera nahi dudala kalera, ez dudala etxean egon nahi, prestatzen edo makiatzen, eguerdiko ordua eta arte, sentitzen dut ja eguna galdu dudala. Orduan, goiz geratu eta elkartu, eta esan, bida ze ondo, eta argazki ateratzen duzu
une horretan izan behar du, ze gero ja dekadentzia dator, ordu erdira dekadentzia dator, eta orda momentu horretan argazkia, une hori, elkartze une hori asko gustatzen zait. Julen, zurea? Ba, nirea... Nik badakit. Ni ez naiz. Nik badakit. Zein da? Kebapa. Gaueko, kebapa. Bueno, ni ez naiz Tolosarra, orduan ni bi gauza esango ditu. Batetik, ostegun gizenean, ona Tolosara iritsi eta lehenengo txaranga entzuten duzun une hori, eta bestea, igande goizean, alegian, mozorrotuta kalera ateratzen hasten garen une hori. Batzuk begiratzen digute, esan bezala jende, baina beti berezi izaten da, ze batzuk paso egiten dute jauterietaz, eta beste batzukan hasten gara, eta ateratzen zara etxetik, eta lehenengo eskuinera, gero ezkerrera begiratu, nire ez dago, orain. Hori ere, beste modu batera bizi ditugu, eta hori ere berezi izaten da. Nik ere nera kontatuko izuet, ez? Bestela badakit ingo dutela aurrera egiteko saiakera eta goiurik ingo dut. Baietz? Ba, nik egia esan zaila da. Gontxe kontatu nahiz galdera oso zaila dela. Baina, tira, gaurko egunarekin lotzeagatik, ze egunero dago zerbait, gaur bazkalostean txarangarekin zezenetarako jetxiera, egia da gaur ez dut uste, egoera idilikoa izaten da. Bazkalostean, San Franciscotik barrena, han, tira, Hernio parean, bueno, pixkata, aruntzago, baina hortxe eguzkia pare-parean, hortxe, lasietila 14 jotzen, bat da estearen atzetik, eta horte tartetxo hori, tartetxo labur hori, gero akaso zezenen ostean igoera ere, jetxira, barkatu, zezenetarako igoera, bazkalostekoa, eta bi momentu horiek oso berezia egiten zaizkit. Eta batzutan, txarangarekin amaitu, pintura aurpegitik kendu, instrumentua gorde, eta oraindik indarrarekin zaudenean, astelen egiteko, ez da egit, iluntze gau parte hori ere, politi izaten da. Aurten akaso jetxira pireguan egin beharko dugu. Ez, norbait animatzen balin bada, ordu batzuk barru da beste momentuan, niretzako oso berezia dana. Dala alborada. Bino beste, seguro aurkitu gehala alboradan, ez? Bai. Goizeko 6etan, patxarra hartuz eta txistulariekin, bada beste momentua esazula. Ui, eta hau, bira, hortxe zaude dantzan, eta... Oso momentu Tolosarra da, baina egia da, astelenak ere azken urtean hartu dula ez pixkate parranda egunaren kolore hori, jende asko Tolosatik kanpoko ere hurbiltzen da parranda hori egitera. Gau pasaren gaua, nolabait esateko, norbait nola zalantzan badabil, bai, gau pasa, berez gaur egiten da, eta horrexegatik ez, patxar zezenera, patxar giro horretan, goizaldean, bauten darako oso giro berezi, ez? Zuek egon zarete, patxar? Giro hortan? Noski. Zalantzarik ere ezken nuen, Ez nik ez bintzat. Inauteria ezagutu behar da goiti bera. Eta rentzuku, ikusten baduzu, bi, ez naiz inoiz egon sokamuturrean, aurten egongo naiz. Aurren urtean, ez naiz sekula egon kaldererotan, egon behar naiz. Horrela, nik uste Tolosar bezala gure bete beharra dela. Zer, dantzara bidaliko ditugu, ez da? A ber, nik imaginatzen ditut, euren aixialdi taldeko kideak, euren beste begiraleak pentsatzen, hauek nun letxe daude? Gure zai, gure beharrakin, Esan dute, hauek pintxoa jatea jundia, eta berutzi digute marroia. Haukerrena bak izu zer dango Goiuri. Herri hontan zuta biok jende desentek ezagutzen gaituela, eta herri zango da, errua, Goiuri eta Asensiona. Bai, beti bezala. Bai, hoxe. Irukote, mila esker zoazte gozatzera, eskerrik asko horrelago minutu berezi eta gora pilatxoetan gurekin izateagatik, eta ikusiko dugu elkar gaur ezpada bihar, edo bestela etorkizunean. Zain asko. Adio. Antolinatxoren doinua bekin egingo dugu rengon minutu pasatxoa, eta segituan, lasai, bai, txapa handia ematen ari gatzaizue inauteriekin, baina tira, giro ez inauteri zaleetan ere murgilduko gara, eta segituan Imanol González Gurrutxaga zinema zuzendaria gurekin izango dugu, eta proposamentxo batzu botako dizkizuegu, inauterietatik iesi zabiltzatenok, zine eta telesaile proposamenak faltan izan ez ditzazuen.
guess we're in time. You're getting yourself well for me. I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. 20 minututxo gaurko eguerdiko 12etara heltzeko, ez dizu bukatuko, men batzuk gustora gabiltza zuekin, baina tira, inauteri giroan murgilu eta parranda pixkat egiteko gogoz ere bagabiltza, ez dizu hori ukatuko, baina tira, esan da bezala ekarri ditugu zuentzako hainbat proposamen, eta tartean, Imano González Gurrutxagare gurekin batu, eta hementxe sola salditxo egingo dugu, gustoko telesail eta hainbat pelikula zuei proposatzeko. Esan da bezala, batzuk berriak, batzuk estrenatu berriak izan daitezken proposamenak, eta beste batzuk berriz, akaso ezain berriak eta berreskuratzen berezi duenak, abiadura hontan dena ikusteko denborarik ez dago, eta denetarik ekarri dugu. Imanol González Gurrutxaga, egunon? Egunon, irukote. Ze fresko zauden zu, Ja te digo. Kabroia, naritze, hau ez dala Tolosan ibiliatzo. Goierritarra. Etxe, behien goierritarrik atzo Tolosan. Xau nuke. Eta gaur. Baina hola, bibote duen doktorerik nik ez dut hainbeste ikusi, Gutxi. Imanol da gureko hierritar doktorea. High class. I just think you're cool. Tira, beti esaten ustein hasiko den, baina gore erabaki ingo dut Imanol zu hasi. Tira. Nik esan behar nun zu hasteko, azkeneko alden pixka justu gelditu zinen. Egia. Ze, karo, azkeneko alden gelditu zinen pixka hor, bukaeran... Bai, utzi zeniaten... Sprinta bukatzen, baina, bueno, behago dezuna, Ez, venga, ni hasiko naiz, eta gainera hasiko naiz oso iraganera jotzen, inoiz maite duten batean aipatu dut oraintxe nere, ez dakit, hola, almohada ondoko telesaia dela, ez da telesaia magala, guztira 110 telesail edo 110 atal, 6 denboraldi ditu, eta, bueno, Northern Exposure buruz hitz egin behar dizuet. Hilabete batzuk badira, Filmin plataformak bere ganatu zuela, oso kuriosoa da. Filminek onartu zuen, bere jarraitzaiek, bere bazkidek, sozioek, suskriptorek edo, eskatzen ziotela Doktoren Alaska berreskuratzea. Kontua da, telesaiak arrakasta asko ukizuela, baina esaterako Espainiar estatuan ura jarraitzea etzela batera erresa izan, ze emititzen hasi, utzi, gero ordu txigeitan jarri, aldatu, eta etzen nahi erresa izan, eta orduan, 80 markadan, internetetik ikusi eta deskargatzeko aukerarik ez zegoen, beraz, zorte pixkatekin, 110 VHS zinta etxean sartzen zenituen, eta hori, ez dakit, arropa garbigailu baten tamainukoa izango da. Beraz, nahiko gauza kuriosoa, eta azkenen filminek erremasterizazio hau edo bereskuratu du, eta egia da, irudialdetik nabari dela, iraganekoa dela, baina eraberean ez duela 80ko hamarkadaren nolabait akats teknikoa edo utxune hori ez. Joel Fleischman da protagonista, mediku bat, beka bat eman diote estatu batuetan ikasteko, neoyorkinoa, ikaragarri hiritarra, kalekumeagoa, eta ez du irakurri kontratuaren letra txiki, eta hor esaten du beka horren truke, alako zerbitzu batzuk eskaini behar dituela. Eta non eta Alaskako Sicily herri imaginarioan, antxe 8 biztanleko herritxo batean, mediku izan behar duela. Eta, klaro, Alaskako herri txiki baten mediku izatea da, izatea mediku, izatea psikologo, izatea lagun, izatea forense, izatea ikertzaile, poliziarik ez dago, gauza guztiak gertatzen dira bertan. Eta, bueno, telesaiak oso modu mantxo eta lasailean, ze esaten dudan bezala, badaude atalasko, pixkat bizimoduen arteko talka hori edo kontatzen du, ez? Batetik oso giro, landa ere mukotik, baina Alaskako izotza eta negu gogorra daukan herri batetik, New Yorkeko auzo batetik datorren mutil gazte flipatu xamar batena. Pertsonaia celebreak, ikaragarri exzentrikoak, baina geruz asko dauzkatenak, eta orduan pixkanaka telesaiak aurrera egiten bezalaxe, geruz horiek askatzen zuaz. Nik bere garaian momenturen batean ikusi dut telesail hau, baina egia da osori ikuste dut ez dutela inoiz ikusi, eta oraintxe aukera hori eman diot, eta egia da, oso telesail erosoa dela, nola baita esateko. Ez dizu estresa hondirik sortuko, ez dizu buru ostea hondirik sortuko, baina era berean, badauzka, momentu unkigarriak, barregarriak, pertsonaiak azkenean maitakor bihurtzen dira, eta zu telesai horretan bizitzeko eroso ibiltzen zara. Trailerra jarriko dizuet momentu batean, eta pixkate giro hartuko diogu, Northern Exposure edo, esan da bezala, gurean, Espainiar estatuan behintzat, Doktoren Alaska bezala zagutzu zen telesaian. ¿Has estado en Alaska? ¿Qué me quiere decir? ¿Intenta decirme algo? Buena suerte. ¿De qué parte de Nueva York eres, hijo? Flushing. ¿Y eso dónde está? ¿En el Bronx?
¿Esta es mi consulta? Con unas cortinas y unas cabezas en la pared, todo arreglado. ¿Cree que puede jugar al incompetente lo bastante como para que le echen de aquí y volver a Nueva York? Adi, un yonki de la inutilidad. ¿Le dijo eso? Le aseguro que no pienso pasar los próximos 4 años de mi vida en este maldito lugar de mala muerte junto a un montón de sucios chiflados. De alguna forma creo que somos como espíritus afines. Espero que opines lo mismo. Casi me voló la cabeza con una escopeta en la marcha. Tu tío es un hechicero. Gaitasun ezaren jonkia oso esaldi gogorra da, Bai. Hemen gertatzen dira, bueno, talka kultura horretan gauza asko. Bertako indigenekin elkarbizitza, indigenen ondorengoekin, indigenen jakituria badago, eta horrek ere sortzen du, nolabait, medikuntza giroan alako talka bat, ze bapatean iritsi da virus bat ara, hemengo, gripearen modukoa, eta mundu guzti izorratuta dago, baina bertan indigenek badute sendagai bat eta medikoak ez du hori eman nahi. Hemen ez dago zintzotasun zientifikorik, edo hemen ez dago ikerketarik atzean, ez? Eta horrelako batean onartu behar du, beste modurik ez dagoela, bera ere gaixotu egiten delako eta horixe hartzen duelako. Eta, telesaile, esan da bezala, xelebrea, pertsonaia batzuk ezagun xamarrak dira, gerora euren bidea egin dutelako, eta ni tematutan ebilen, badago momentu oso berezia, elementu oso berezia eta da irratsaioa. Zortzirun biztanleko herri batean, irratsaioa taberna eta denda guztietan entzuten da, eta hori egiten duen Chris Stevensek, badu pixkat guru edo jainko izakera hori, ez? Bera tipo bat musikaz pilo badakiena, filosofiaz pila bat dakiena, ikaragarri pentsakera aurrerakoia duena, homosexualitatea lantzeko moduan, planteamendu politikoak, oso tipo azkarra eta jakintxua, baina horre sortzen dira talkak. Ari ordaintzen diona bada astronauta izan dako enpresaria beratxetan dabilen mozolo bat, eta ari ez ziograziarik egiten, eta, kontua da, irrati kazetari hau, Chris Stevensen papera egiten duena, dela John Corbett. Eta John Corbett hau, ikusten baduzue, ezaguna egiten zaizue, nire azken referentziaz ez torkidana zan, ikusi nuelako, adin horretatik gertu, Sex and the City 2000ko hamarkadakoa izango dago, Juri? 84an estrenatu zen. Larogeita malauan estrenatu eta 2004an bukatu uste. Hortxe, ez dakit aidan pertsonaia gogoratuko duzuzuk akaso, Goiuri. Bai, aidan so. Pixkat berandugo agertzen da, ez nik uste larogeita hamarkadaren amaiera aldera edo agertuko da. Eta, karo, nik tipo ikusi dute urtetan nunbait, eta... Eta ikusi duzu, ez hain zahar, zaharkituta bera, bagian, telesaia ez dela hain zarra esan dut, and just like that horretan. Just like that pelikulan. Ez, pelikula ez, telesaia da inigo. Telesaia bai remake moduko. Remake, Sex and the Cityren remake egin zuten pasaden urtean, eta bertan ere agertzen da. Eta hemen dago beste aktore bat, gerora pixkat estatututako izartxo izan dena. Ez da super ezaguna, baina Janine Turner, batez ere, doktoren Alaskarekin sari asko jaso zituena, baina gero egin dituena beste lantxo batzuk, eta batez ere ikusi dutela nola zahartu diren pertsonaiak, eta ikusten zaio oso estatu batuarre izarraren giroan, naiz eta bere lanen artean ez da, kristone gauza azpimarragarririk, Friday Night Lights eta Cliffhangeren eta agertutakoa, baina tira. Hortxe pixkat Northern Exposuren agertutakoa. Telesaia esan da bezala, ez dizu bizitza aldatuko, baina zurekin bizi daiteke denbora bat, ez? 6 denboraldi, 45 minutuko 110 atal, hor bizitzeko denbora badago, eta... Zizil herri hontan erroldatzeko modukoa. Bai, Cecily ez nola da? Cecily ez da existitzen eta horrek ere sortzen du alako zera. Cecily dago oinarrituta talketna, edo ez dakite, ingeles ez talkitna, oskatuko den, herriaren, Denali mendiaren azpian dagoen herritxo batean, baina jendeak egiten dituen bidaiak ez ditu egiten bertara, pelikula grabatzeko erabili zen, Roslyn izeneko beste herri bat, Washingtongo estatuan, eta jendea bertara joaten da, eta badago, pixkate, garai bateko taberna eta giro hori, eta, sortzen da mugimendu asko. Beraz, Northern Exposure, esan da bezala, telesaile luzea, goxoa, filminen ingelesez eta gazteleraz ikus daiteke, azpitituloekin edo azpititulo gabe, eta esan da bezala remasterizatuta, eta oso kalidade txukunean, beraz, hortzen ere gomendioa, benetan ikusteko moduko telesaia, eta engantzatzen bazarete, gero amaitzen denean pena emango duen horietakoa, ze badaukazu ez dakit kuadrillatxo bat zurekin, eta pertsonaiak haindira xelebre eta eraberean maitakorrak, engantzatzen zaituela. Hau Espainiako telebista motatzen zuten, ez? Bai.
Espainiako sekula ikusi. Nik ez. Gaztea zeretuta. Bai, aspaldiko kontuak dira. Espainiako telebiztarare, unik uste, 80 markada inguru hortan iritsi zela, eta gerora plataforma digitalera iritsi dela azken urte hauetan, eta bai. Kate gutxi zuden garaian. Bai, telebistan 3 botoi egiten zen. Bai, esan ez dut inoiz ikusi, baina bai ikusi ditu dela trope, esaten zaion hori jarraitzen duten telesail edo pelikulak, ez? Hiritik herri txiki batera bizitzera doan medikuak kasu honetan, baina badaude pelikula gehiago direnak, ez dakit, estresarekin zeharo gaizki dabilen emakume enpresarian Chicagoan bizi dena, eta komentatzen diotena herri txiki batera joatea, estresa hori lantzeko, eta ara joaten da, edo bere aitona monen baserria saldu behar dutela eta berak ez duela baserri hori saldu nahi eta hiritik herrira joaten den pertsonaiaren telesaia eta horrelako desente daude. Bai, bidatez ikusen eniz, Movistar Plusen ere ikus daitekela oraintxe Doktoren Alaska. Akaso gazteleraz soilik ikusten ari niz dagoela, baina... Eta esango nuke Amazon Prime ere badagoela. Beraz, nahiko erresta topa daiteke. Eta hortxe, ez dakitana da, bertxio remasterizatu dagoen guztietan. Ez hori filmine ustez filmine bakarrik duela, bai. Baina, tira, bertxio zaharkituen ikustea ere bere xarma dauka, hola, pixkate, zintan sortzen ziren, drop guztioekin, eta pixkatu lazar. Esperientzia guztia bizitzeko, ez? Hori da. Baina, Imanol, zure proposamena, zein da? Nik ekarri dizuetena gaur kontan da La Mesias, Los Javis edo Javi... nola itzuli alko ditzeke euskeraz? Los Javis, esan, bai. Javitarrak. Javitarrak, sekaro da, pixkat, arraro, baina, bueno. Javitarrak. Eta ekarri dizuet telesaia hau, nik esan gogo asko neuzkan, telesaia hori ikusteko, beraien aurreko lanak ikusetan neuzkan, Baina, gustatu zaizkiten, baina, aparteko ezer gabe. Eta honek, benetan, lehenengo ataletik erakarri nindun, eta irutu zaiten ikusi nun momentun urteko telesaia, eta akaso azken 5 urtetan ikusi deten telesaieko berena. Irutu zait dena daula oso ondo prestatuta, berai daude ekoizle bezala, eta honez ikusten behin elkarrizketa asko, eta baita komentatzen zuten borrokatu dutela asko telesaia hau ondo errodatzeko, eta ondo burutzeko aspektu guztitan. Nabari da daudela musika batzuk eskubide aldetik, seguruna asko kostatu zaiena diru aldetik, baina beraien deklaraziotatik atera daiteken gauza bat izan da, beraien partetik asko borrokatu dutela eta asko mimo asko jarri dutela proiektuari. Eta igual beste edozein ekoizlek edo beste ekoiztetxek esfortzu minimo bat eskainiko zionan, adibidez, kasu honetan adibidez, musika bat elegitzeko garaien edo eskubide horiek lortzeako garaien, beraiek apustu hor jarri dute eta zaila izan arren edo kasi imposiblea iruditu arren, beraiek saiakera egin dute, ez? Eta aparte baita komentatuko nuke daudela bi aspektu pelikulan, aspektu bat... Pelikula edo telesaia? Telesaia, barkatu. Aspektu bat, baino bi gauza bereizten diana, dala kamera erabilera. Askotan erabili izan da, oraina eta iragana errepresentatzeko formatu eta kolore eta tekstura aldaketa, baina iruditzen zait La Mesiasek oso ondo lantzen dula hori. Esango nuke behintzat, iraganeko sekuentzia guzti horiek pelikulan daudela grabatuta, ez dakit 16 edo 35, esango nuke 35, eta orainaldikok daude grabatuta kamera digital batekin. Eta hori asko antzematen da eta balio garrantzi bat ematen diote. Zeri buruzkoa da, ez dudalako ulertu trailerra ikusita. Bai, ni guantxe baita pentsatzen nintzen ez dela... Azaldu, baina ez, goz asko daude kontatzeko lan honen inguruan, Movistar Plusen ikus daiteke bereza, eta tira zeri buruzkoa da. Bai, egia da, nei normalen entzaitela asko gustatzen sinopsiak kontatzea, gehiago gustatzen zait jendeak produktu bat, kasuntan telesaia edo pelikula bat, zuzenen ikustea aurre iritzi gabe eta ezer jakin gabe. Eta kasuntan baita, bere influentziak eduki ditu bizitza errealean, baina,
Basikamente da, protagonista da zine munduan lanean dabilen teknikari baten historioa, nun batean gau baten taberna baten dagoela ikusten ditu bere aizpak telebistan bideo baten, bere aizpan bideo bat abesten nahi diala Jesusei eskerrak ematen edo bintzet tonu erligioso bateko abesti bat abesten. Eta hortik aurrea, jutega pixkanaka deskubritzen, bere iragana, bere nondi datorren, bere amakin eukidun harremana, eta bea seria guztian zehar, telesai guztian zehar, saiatuko da bere aizpa horiek topatzen eta beraien gana juten. Esan deten bezala, da oinarrituta bizitza realeko gertaera edo pertsonaia batzutan diala Estela Maris. Ez, Estela Maris da telesaioko barkatu. Flos Maria. Flos Maria, beti nazte ditutela. Flos Maria izan zen bere garaian guan dela, ez dakit, 5-6 bat urte fenomeno bastante berezia sare sozialetan, ze baten azaldu zien 10 taldeko neska bat, 10 neskako talde bat, abesten, tonu erligioso batekin, baina oso berezia zen, efektu visual oso berezikin, beraie baita nahiko beldurra emate zuten modu bat esan da, ze parre zaizien, baino ez zuten parre edo disfruteako gonbitaik azaltzen, ez? Eta, pixkat, hau da, telesaiak jorratzen. Hau guztia, proposamen honetan, Imanolok ekarri diguna, Movistar Plusen ikus daitekeena, eta tira, La Mesias da aipatzen ari garen lan hau, zenbat iraupenekoa da, igual aipatu duzuta joan zain niri, Ez da aipatu eta enez gogoratzen niri esan. Bale, oantxe konfirmatuko dugu, baina baina gutxi, 7-8 bat ukiko ditu. Bai, lako zerbait, ez? Motxa da. Bai, miniserie bat, 7 atarekoa doz. Beraz, labur eta errexe ikus daiteken, errexe ez dakit, denbora gehiagi eskaini gabe, ikus daiteken lana. Beste bat ere badaukagu hemen, eta aste honetan zerbait aipatu dugu, honen inguruan, Goiuri. Ui. Ven aquí! Orain bai. Hasieran ez dut identifikatu soinuarekin, baina bai. Ture detektibea, aste honetan ez otsailaren batean estrenatu zen, eta orduan ere aipatu genuen, ostegun hartan estrenatu zela, baina gerora ez dugu gehiago aipatu, eta gaur ekarri nahi nuen, jendari ez azteko ze batzuetan sekulako garrantzia ematen diogu lehenengo egunean estrenaldiaren egunean, eta badirudi egun hortan bertan ez baduzu ikusten, aztu egiten dela, atzean geratzen dela, eta pentsatzen dut, otsaia, inauteriak herri askotan, ez Tolosan bakarrik, jendea agian ez dela egon, etxean telesail bat osorik ikusteko moduan. Beraz, gogorarazi nahi dizuet, duela gutxi estrenatu dela Ture detektibea, Jon Arretxeren liburuetan oinarritutakoa, eta misterioa gustatzen balin bazaizue, Bilbo pantailan ikustea, gustatzen balin bazaizue, atletik gustatzen bali bat zaizue, gustatuko zaizue, eta gainera aurpegi ezagun asko daude, Loreto Mauleon agertzen da, Loreto beti zoragarri. Itziarituño agertzen da. Unaxu Galde ikusi dut? Unaxu Galde, eta Sarraskia, Candido Uranga jauna. Beraz, hori xego mendioa, ikus dezazuela, ez dadila Anzturan geratu euskal idazle batek idatzitako, liburuetan oinarritutako telesaia. Euskeraz, primeran plataforma. Ture detektibea beraz Goiuriren proposamena, bai, guk euskal plataforma bakar eta eder horri ere erreparatu behar diogu, eta primeranen gauza eder mordoa dago ikusteko, baina euskal, telebistatik urrundu gabe, Julen Goikoetxea, zure proposamena? Bai, gure zirkoa heldu da, saioa ekarri dut, egia esan telesaila pentsatu nuen. Trailerra ikusten bakarrik izton parra bota ditut. Ederra da. Telesaila pentsatu nuen, baina ikusi nuen saioa eta Goiuriri baimena eskatu nion esan Goiuri posible da, telesaila edo pelikula bat izan beharren saio bat izan, eta bai, izan zidan. Orduan, gure zirkoa heldu da. Nik gure zirkoan enaiz izan, den esan behar dut, baina telebista saioaren bota dituzten uste dut 4 atal bota dituztela jada, horiek ikusita ni behintzat harrapatu nau, ze saioak ez du
ikuskizuna bera eskaintzen, hau da ez du zirkoko emanaldi bat eskaintzen, baizik eta nolabait zirkoaren barrunbe hori. Beste bizitza hori, ez da? Hori da, barruan dagoen familia hori, ze azkenean ikusi egin behar da, zenbat karabana dauden, zenbat pertsona mugitzen diren zirkoaren bueltan, alde batetik, emanaldietan jendaurrean agertzen diren artista horiek guztiak, gero, beraien familiak ere kasu askotan han daude, horietako aur batzuk ere emanaldien bertan parte hartzen dute, eta gero, nolabait, zirko batek funtzionatu dezan, lan egin behar duen lantalde teknikoa ere bai, eta alde batetik, kide horiekin guztiekin egindako elkarrizketen testigantzak entzuten dira, ikusteko aukera dago, eta gero, zirko baten egunerokotasuna ez dela bakarrik antzestea, baizik eta horregin behar diren lan guztiak, zirkoa bera nola montatu eta desmontatzen den, karpa erraldoi hori, eta ikusten da, hori ondaudenean, guraldi txar-txarrarekin, nola desmontatu behar duten, jende askoren lana behar da, eta oso modu koordinatuen egin beharreko lana da, eta ez dakit, bide naiz horrelako ikusen zutekoetan aditua, baina uste dut gustu handierekin eginda dagoela, Irati Sarasu uste dut dela zuzendari, eta Itzol Barandiararen gidoiak ere hor daude, eta niri behintzat, esan dute, nik ikuskizuna ez dut ikusi, baina telebista saioa ikusita, harrapatu nau, eta gero, esan duguna ez, artista asko dago, lantalde horretan, eta saioetan bertan, zirkoan egiten duten beraien disiplina artistikoaz aparte, giro ederra ere badutela ikusten da, lerdokeriak bata bestearen ezetik esaten dituzte. Beste alde bat ere ikusten da, horrune batean, Joseba Usabiagak Iker Galartzari esaten dio, beste lan eskaintza jaso duela, eta kaso zirkoko jardun ere utzi egin beharko duela, eta hor, dena erakusten da, eta niri behintzat, asko gustatu zait. Baina zorionez, apustu egiteko maun gaude, eta orduan, inin behar ditxeu. Gero, apostak egiteko garaia, horrela xeldu zioten zirkoari Galartza eta konpainiak, eta jarrai izatela denbora luzez. Guk agur esateko urro dugu Imanol González Gurrutxaga, urrenera arte. Juren Goikoetxe Arbegozo, datorren aste artera arte. Hori da, ondo bide. Eta zugo juri. Ondo bukatu, Zugo juri biaremen, Entzule, bagoaz, bihar goizeko 10:05 bizirik bago de mentsi izango gara. Tolosako inauterien ajearekin, zuekin, bigarren kafean, naiz irratian, zaindu asko, aio! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.